Arratsaldeon guztioi, eta lehenengoz eta behin barkatu atzerapenagatik. Ez dago? Hasiko gara gaurko osoko bilkurarekin. Ez dago ekoa edo? Ondo entzuten da orain? Entzuten da eko pilo bat. Bai. Ben, arratsaldeon guztioi eta hasiko gara, orain hobeto entzuten da. Hasiko gara gaurko osoko bilkurarekin. Gai zerrendaren lehenengoko puntuan, bidezkoa balitz, aurreko saioko aktaren zirriborroa onartzea, 2025eko otsailaren 26koa. Puntu honetan norbaitek zerbait dauka esateko? Ez? Beno, orduan onartutzat ematen dugu eta hurrengo puntura pasatuko gara. Bigarren puntuan, 2025 2027 diru laguntzen plan estrategikoaren aldaketa proposamena. Silvoberri elkartearekin 2025garren urterako dagoen diru laguntza izenduna handitzea, energia komunitateentzako diru laguntzen lerroa eta Gabonetako erakusle oiloen lehiaketa sartzea. Ruiz anderea, mesedez, eskerrik asko. Bai, arratsaldean. Gaur hona dakargu, plan estrategikoan, hiru aldaketak. Lehenengo izango litzateke akats bat zuzentzea, ze da erakusleihoen, komertzioen erakusleihoen, txapelketa sartzea aurrekontuetan bai dau sartuta dirua, baina, PSan ez dau sartuta eta horregatik sartzen dugu. Bigarrena da, Silvoberriaren hitzarmena igotzea, 4.500 eurotik 7.500 eurora arte, eta da, hitzarmen hau Euskal Jaietan Silvoberri elkarteak, kontzertu bat egiten dau, eta aurten gure dabie, kontzertu berezi bat egitea, eta horregaitik ekarriko dabie Orkesta Sinfónica de Navarra, eta horregaitik aurten, egiten duguna da hitzarmen hori igotzea, baina bakarri da, aurten. Hurrengo urtean berriro bueltatuko zen, 4.500 eurora. Eta hirugarren aldaketa da, línea subvencional a comunidades energéticas. Esta es una línea de subvenciones de 76.918 euros que viene de una enmienda de los presupuestos anteriores que era de 100.000 euros, 5.000 euros ya se han utilizado para formación, 18.000 se esperan que sean necesarios para asesoramiento y, por tanto, 76.918 que serán de concurrencia competitiva. Y una vez de que tengamos aprobado hoy esto en el PES y tengamos la liquidación y podamos coger ese dinero, habrá que trabajar las bases para poder llevarlas a cabo. Eskerrik asko. Eskerrik asko, eztabaida irekiko dugu, Alderdi Popularreko ordezkaria mesedez, aurrera. Eskerrik asko, alkate andrea. En primer lugar, reiterar lo manifestado en la Junta de Portavoces, que la intención y la petición del Partido Popular era que se votasen por separado estas tres líneas de subvenciones, que en realidad vienen juntas, al más puro estilo ómnibus, como todos conocemos. Por lo tanto, al tratarse de cuestiones muy diferentes en las cuales dos de ellas, tanto la de los conciertos como la subvención referida a los escaparates de Navidad, estamos totalmente a favor, y en cambio, con la cuestión de las comunidades energéticas, 100.000 euros para comunidades energéticas, nos parece, un despropósito para una cuestión que hoy en día no conocemos ni un solo ayuntamiento donde haya tenido resultados satisfactorios, donde la tecnología hoy en día para implantar este tipo de cuestiones resulta carísima y resulta totalmente improductiva, y por lo tanto consideramos que destinar 100.000 euros de los impuestos de los ciudadanos para una cuestión que es puramente ideológica, más que eficaz en el aspecto energético y en el aspecto de beneficiar el medio ambiente, y hay otras cuestiones mucho más importantes que tienen mucha más eficacia para mejorar el medio ambiente y en los cuales se podían invertir esos 100.000 euros, consideramos que es totalmente innecesaria e, insisto, no podemos jugar con los impuestos de los ciudadanos a cuestiones ideológicas y con un tema tan importante como es la generación energética y como es el medio ambiente. Por lo tanto, nosotros planteábamos votar por separado para poder manifestar estos planteamientos que estoy haciendo aquí ahora en mi intervención, también en el voto. Y, por lo tanto, insisto, vuelvo a solicitar a la alcaldesa en este momento que se proceda a una votación por separado, que como presidenta del Pleno puede tomar esa decisión. Es lo que les solicitamos, insisto, para poder manifestar pues nuestro voto acorde a cada una de las tres cuestiones que nada tienen que ver una con otra. Votar a favor, como comprenderá cualquier ciudadano, o en contra de una cuestión como es una cuestión de conciertos musicales, una cuestión de promoción del comercio con un concurso de escaparates o una cuestión de implantar placas solares o comunidades energéticas, pues son tan diferentes que creemos que lo que procedería sería votar por separado. Gracias. Beno, lehenengoz eta behin erantzutea, diru laguntzen plan estrategikoa bloke baten onartzen da beti, eta aldaketak ere batera joaten dira, batzutan egon ahal zara ados gauza batekin eta beste batekin ez, baina hori azaltzeko aukera eduki badaukazue. Orduan, bozeramaileen batzordean gai hau ja jorratu zan, eta bertan erabaki zan, botazio bakarra egongo zala, eta horrela egingo da. Eskerrik asko. Herrian eskubidea, aurrera. Bai, arratsalde on. Bueno, pues por poner ejemplos que hoy en día están funcionando de comunidades energéticas que son un éxito, pues empezar por Las Rozas, nos podemos ir a San Cristóbal de la Laguna en Tenerife y sin ir tan lejos, pues Castillo, Manurga y Tres Puentes en Álava, también en Álava Ollabarre, Amarita, La Sierra, un número muy grande de comunidades energéticas que ya están funcionando. Probablemente la más conocida y famosa será la de Crevillent en Valencia, pero son comunidades energéticas que han demostrado no solo su éxito, sino su eficacia. Y de hecho, la energía solar lo está haciendo ampliamente y en muchos sitios, y también lo está haciendo en el Ayuntamiento de Durango. La pasada legislatura apostamos claramente y de manera muy fuerte por reducir nuestra huella ecológica y, entre otras medidas, dedicamos 650.000 euros para dos grandes instalaciones de placas fotovoltaicas. La primera gran instalación que se instaló en el Ayuntamiento de Durango la licitamos en marzo del 2023, 758 placas solares colocadas en el edificio de las piscinas en el Landaco, también en el Landaco en el colegio y la tercera en el frontón de Ezkurdi. La segunda instalación se está realizando ahora con otras 576 placas en el edificio del multiusos. Además de la reducción de la huella ecológica que están produciendo estas placas que instalamos, tenemos datos, porque en este ayuntamiento, por suerte, tenemos datos de que estas 758 placas instaladas en estos tres edificios durante 2024 han producido más de 291 megavatios, ahorrando a este ayuntamiento 60.600 euros. Esto quiere decir que antes de que termine 2025 ya estarán amortizadas, es decir, en menos de 2 años hemos amortizado 756 placas solares, hemos reducido las emisiones de CO2 y vamos a conseguir que este ayuntamiento además ahorre en torno a 60.000 euros en la factura energética solo con esta instalación, y se están haciendo más. Con estos datos creemos que las comunidades energéticas, que son una herramienta muy importante para que la ciudadanía pueda participar de esta energía solar, creemos que hay que ayudar a que la ciudadanía se organice en comunidades energéticas, que es la forma más fácil y más práctica de que consigan estos ahorros energéticos, que reduzcan las facturas de las viviendas y que también que reduzcamos entre todos y todas la huella ecológica. Por eso apoyamos la creación en su momento de la partida de los 100.000 euros para comunidades energéticas. Y en este caso sí que tenemos que poner un pero, que es que esta partida de 100.000 euros se ha reducido a algo menos de 77.000 euros para sufragar unos gastos del ayuntamiento, y que nosotros creemos que los gastos del ayuntamiento los tiene que sufragar el ayuntamiento y que la partida debería ser de 100.000 euros completamente dedicada a que estas comunidades energéticas se pongan en marcha. Mila esker. Eskerrik asko, Alderdi Sozialista, aurrera. Bai, solo por aclarar un par de temas. Herrien Eskubidea no vota a favor de esto porque esto se votó en los presupuestos y votó en contra de ellos. Eso por dejarlo claro. Y luego se está poniendo en duda lo que se va a hacer o no se va a hacer. Hoy lo que hacemos es aprobar los 76.918. Y en el propio informe pone que luego habrá que hacer las bases que serán validadas, concretadas y desarrolladas para su aprobación. Por tanto, si el portavoz del Partido Popular tiene cualquier propuesta, en esas bases veremos a ver cómo se pueden encajar. De todas maneras, también gastos subvencionables, actividades de información y asesoramiento, estudios de viabilidad y proyectos técnicos y beneficiarios, asociaciones del municipio, comunidades que se constituyen en esta materia, pymes locales, comunidades de propietarios y otros similares. Por tanto, no sé qué le puede dar al portavoz del Partido Popular tanto miedo en esta subvención. En cualquier caso, son tres cambios que hay que hacer en el PES. Como bien ha dicho la alcaldesa, el PES siempre lo votamos en bloque y así es como se votará hoy. Creemos que esto es algo necesario. Además de los 100.000 euros, 18.000 serán para el asesoramiento, que igual también puede ser para asesorar a esas propias personas, que nadie dice que no se les pueda asesorar. Es un tema en el que todavía nos queda a todos y a todas mucho por aprender y, por tanto, consideramos que esos 18.000 euros que se van a dedicar a la formación son totalmente necesarios. Insisto, son tres cambios en el PES que son beneficiarios para Durango y, por tanto, votaremos a favor. Eskerrik asko, EH Bildutik, aurrera. Vale, arratsalde on. Gu zentratuko naiz nire komunitate energetikoaren gaian konkretuki. Lehenengo esatea uste dut, ez dakit aipatu den, baina diru partida hau dator aurreko urteko aurrekontuetan EH Bilduk egin zuen proposamen baten harira, hor 100.000 euro jarri ziren energia komunitateak sortzeko, eta hori eraldatu da, eta orain planteatzen da diru laguntza moduan ateratzea. Ordutik, EH Bilduk hau proposamen hau egin zuenetik, denbora pasatu da, eta tartean, herritar talde bat antolatzen hasi da, Durangon, energia komunitate bat sortzeko. Eta gainera datorren astean hasiko dute prozesu hori, eta ongi etorria izan dadila. Badakigu, herritar talde hori gobernuarekin biltzen ibili dela, eta lurralde batzordera ere etorri dira euren proiektua azaltzera. Eta eurek kontatutakoa ikusita, iruditzen zaigu orain plantatzen den diru laguntza honek, ez diela zuzenean erantzuten euren eskariari. Parte batetik, gaurko dokumentu honetan edo diru laguntza proposamen honetan, oso azalpen orokor bat ematen da, eta P S-ko bozeramaileak esan duen moduan, ixten da atea zabalik, diru laguntza hau, diru laguntza honek amaitu dezan enpresa ertainen eskuetan, bizilagun komunitateen eskuetan, eta uste dugu ez dela oso ondo ulertu, osea, edo gobernuak ez duela kasu honetan oso ondo ulertu energia komunitate bat zer den, eta hori zen EH Bilduk egiten zuen proposamen hasieran, eta autokontsumo proiektu bat, edo plaka solarren proiektu soil bat zer den. Uste dugu diferentzia handia dagoela, eta hemen ez da zehazten baterako edo besterako den diru laguntza, edo denerako aldi berean. Hori esan da gero, diru laguntza, EH Bildurekin adostutako diru partida 100.000koa zen, iaz, orain, hori murriztu da 76.000 eurotara, 5.000 euro hemen jartzen du, formazio baterako erabili zirela, baina ez dugu ulertzen gainontzeko 18.000 euroak, baztertzen direnak diru laguntza honetatik zertarako erabiliko diren, eta uste dugu ere ez dela ondo azaltzen hemen. Eta amaitzeko esatea, gai honetan hartu diren erabakiak, ez direla EH Bildurekin, kontrastatu eta ez dira lankidetzan egin, horren bestez, gaur, abstenitu egingo gara eta espero dugu, baseak eta egiten direnean, lankidetza handiagoa egotea, elkarlana egotea eta, benetan, adostasuna bilatzea kontu honetan. Eskerrik asko, eta erronda bukatzeko Eusko Alderdi Jeltzalea mesedez, Scott andrea. Bai, arratsalde on denori. Bueno, lehenengo eta behin esatie, alkatiak esan dauen moduan, gaur proposatzen dana da plan estrategikoa aldatzea. Beti bozkatu dugula berdina eta beti egin da batera eta hainbat diru laguntza egoten dira plan estrategiko horretan. Kasu honetan hiru diru laguntza ekartzen dira eta debatea, eztabaida hau zentrau da komunitate energetikoetan. Eta esan behar dugu egia dala, EH Bilduk emendakin bat aurkeztu zuela, 1.000 eurokoa bere garaian, onartu egin genuela, baina batez ere gure gobernu programan ere komunitate energetikoak badauzelako, ez da EH Bilduk defendatzen dauen gauza bat, guk ere defendatzen dugu, eta hori dirua onartu zen komunitate energetikoak bultzatzeko. Orduan, kasu honetan egiten dugun bakarra da hori kantitatea zehaztu, ze azkenien bultzatzeko horrek komunitate energetikoak beharrezkoa da alde batetik formakuntza bat, langileetan eta jakitzea zelan bultzatu ahal da, eta bestaldetik gero beharrezkoa izango da, hori diru laguntza emoten denien, laguntzea hori aurrera eramaten. Orduan, ez dakintzen ez ebez, diru kantitatea berdin-berdina da, 1.000 eurokoa, eta bakarrik hemen zehazten da, zelan banandu egin da, eta diru laguntzetan, gero baseak egiten direnien egongo da momentua eztabaidatzeko. Nik uste dut, batzorde desberdinetan, planteatu dugula, proposatu dugu EH Bildutik be bere proposamenak egiteko, uste dut zu zeu, ibili zarela gai horrekin, orduan ezin dugu esan orain arte bakarrik guk kudeatu dugula ezer konpartitu barik, eta aurrerantzien ere, baseak egiten direnien, noski, adostuko dugula eta aurrera ekingo diogula komunitate energetikoari. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Honekin bukatzen dugu lehenengo ronda. Ez dakit norbaitek berriro hitza behar duen, Herriaren Eskubidea, aurrera. Alderdi Popularra aurrera, bai. Sí, muy brevemente. Dejar claro que el Partido Popular no está en contra de la energía fotovoltaica ni de la implantación de placas solares por supuesto que sí, pero desde luego lo que no estamos de acuerdo es en destinar 100.000 euros de los impuestos de todos los ciudadanos en subvencionar algo que deberán ver cada comunidad de vecinos o cada propietario o cada ciudadano que quiera implantarlos, si es rentable, si no es rentable, si la energía que genera es suficiente como para amortizar la inversión y no que sea a base de subvención pública, porque entonces estamos haciéndonos trampas al solitario. Una cuestión que supone una inversión que genera también un gasto energético enorme e importante, esa implantación y esa obra y esa ejecución y poner esas placas en las infraestructuras y en los edificios y en las viviendas, y si es a base de subvenciones, pues desde luego es hacernos trampas al solitario y por lo tanto no estamos de acuerdo en destinar, insisto, 100.000 euros de los impuestos de todos los ciudadanos a esta cuestión, cuando hay otras cuestiones que pueden ser más rentables también incluso energéticamente hablando. Nada más. Eskerrik asko, Herriaren Eskubidea, aurrera. Bai. Bueno, no me voy a reiterar demasiado en los casos de éxito que ya hay de comunidades energéticas, que no quiere decir que alguien no se puede apuntar a una comunidad energética porque no tiene un tejado donde poner placas, se puede apuntar igual, por eso es una comunidad energética y no una instalación particular. Y simplemente diré que creo que lo que hemos dicho es que apoyamos la creación de una partida de 100.000 euros, no que votamos a favor de ella, porque lo que votamos en contra tampoco fue de la partida, sino de unos presupuestos que aprobó este equipo de gobierno en los que se repetían los más de 600.000 euros en recortes sociales. Mila esker. Eskerrik asko, Alderdi Sozialista. Bai, solo por dejar claro, insisto, hoy se aprueba que en el plan estratégico de subvenciones aparezca los 76.918 euros. Luego hay que hacer las bases que las podemos trabajar entre todas y todos. Hoy no se da ningún paso más que ese. Eskerrik asko. EH Bildutik hitza nahi duzue? Bai, esatea hori, badakigu gero baseak eta onartu behar direla, baina bueno, hemen gure ustez oso azalpen zabala egiten da eta bueno, ez da ondo zehazten zertarako den diru laguntza hori, eta esan bezala, aukera ematen da behintzat hemen esplikatuta dagoenean, pues, diru laguntza hori eskuratu dezaten enpresa ertainek edo bizilagun komunitateek edo autokontsumo instalazio propio bat jarri nahi duen ia edonork. Orduan, bueno, pues, elkar. Osea, elkarrekin landuko ditugu, lantzen baditugu baseak, pues, ongi etorriak izango dira eta espero dut holan izatea. Eskerrik asko, eta bukatzeko Eusko Alderdi Jeltzalea. Bai, bakarrik esatia, gaur PSOEko bozeramaileak azaldu dauena bakarrik da izan da plan estrategikoaren aldaketa, horregaitik ez da luzatu gehiago, eta orduan, ados, baseak ekartzen direnien, eman behar diren azalpen guztiak eta hortan lan egingo dugu. Eskerrik asko, honekin bukatutzat ematen dugu eztabaida eta orduan bozkatzera pasatuko gara. Aldeko botoak? Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista. Kontrako botoak? Alderdi Popularra. Eta abstentzioak? EH Bildu eta Herriaren Eskubidea abstenitu egiten dira. Bale, onartuta gelditzen da puntua eta laugarren puntura pasatzen gara. Ai, barkatu, salto egin dut, barkatu. Hirugarren puntua. Alkatetzaren 2023/437 dekretuaren eta 2023/438 dekretuaren bidez, hurrenez hurren, 2023ko martxoaren 9an onartutako birgaitze sakonerako laguntzen deialdiaren eta eraginkortasun energetikorako laguntzen deialdiaren 16garren artikuluaren azken paragrafoa aldatzeko proposamena. Azalpenak emoteko, Escoto andrea, mesedez. Bai, arratsalde on. Denok ezagutzen duzue Aramotz auzoaren berrizpena eta horrekin hasi zenien, diru laguntza batzuk behar izan ziren eta horretarako, oinarri espezifiko batzuk onartu ziren. Momentu horretan, oinarri horretan ez zen agertzen itzulera taula bat eta orduan orain proposatzen dana da aldatzea horrek, oinarriak taula hauek, barruan, sartzeko. Gertatzen da, azkenien, pertsonen, arteko, deitzen dana interbibos eskualdaketan kasuan, diru laguntzen zenbatekoa, zehaztuta egonen bida, horren itzulera bermatzeko. Hori da bozkatzen duguna, eskerrik. Bale, eztabaidarako ronda irekitzen da, Alderdi Popularra, Herriaren Eskubidea, Alderdi Sozialista, EH Bildu, ez? Orduan bozkatzera pasatuko gara zuzenean, aldeko botoak. Bale, danok aldeko botoak, aho batez onartzen da puntu hau, eta orain bai, laugarren puntura pasatuko gara. Uda topera programari dagokion prezio publikoen ordenantzan prezio publiko berri bat onartzeko proposamena. Azalpenak emateko, mesedez, Ruiz andrea. Bai, arratsalde on berriro. Dakizuenez, orain arte udalekoak, bi astekoak diez, eta asmoa da irailean, udaleko berri bat ateratzea, aste baterako, horregaitik beharrezkoa zen prezio publiko berri bat ateratzea aste baterako. Proposatzen den prezio publikoa 60 eurokoa da, bertan dauz, behar diren, dokumento guztiak, sartuta, eta hori da gaur hona dakarguna. Eskerrik asko, ronda irekitzen dugu, Alderdi Popularra ez, Herriaren Eskubidea, bai, aurrera. Bai, arratsalde on. Como ya comentamos en la comisión, simplemente decir que el informe justificativo que se presentan es sobre los costes del servicio que ya tenemos y entendemos y nos hubiera gustado que para poder llegar a un precio público, nos hubiera gustado tener los datos de los contratos que se van a hacer. Sabemos que se van a hacer por contrato menor, no sabemos exactamente cuánto va a ser el coste de estos contratos y entendemos que el coste, o sea, el cálculo más acertado hubiera sido con este, teniendo este dato. Entonces, como ya solicitamos en aquel momento, nos hubiera gustado tener este cálculo hecho en base al coste más o menos real que va a ser y no al coste de los servicios que se están haciendo ahora, por lo que en nuestro caso nos absteneremos. Nos abstendremos. Eskerrik asko, Alderdi Sozialista. Bai, por explicar un poco el proceso de todo esto, como lo queremos llevar a septiembre, hemos pedido ofertas a varias empresas y creo que el plazo para que manden sus ofertas es la semana que viene. Sabemos que entran en contrato menor, por lo que cuestan los otros, sabemos que encajan ahí, pero estamos a la espera de que las diferentes empresas presenten su propuesta y de ahí se elegirá. No podíamos esperar hasta entonces, ¿por qué? Porque si queremos aprobar hoy el precio público tenemos que tenerlo 30 días en exposición en el boletín, una vez de que se apruebe tenemos que darlo, si no hay alegaciones volver a sacarlo en el boletín, y para poder hacer las prescripciones a principios de junio, bueno, antes del verano, teníamos que hacerlo así. Creo que no hemos hecho nada mal, lo que hemos hecho es con lo que tenemos ahora, lo más estimativo que se ha podido. Por tanto, no sé qué pega se le puede ver a esto, es un buen servicio, una cosa nueva que se va a hacer por primera vez, dar un servicio en septiembre, que es lo que muchas madres y padres nos estaban pidiendo. Lo siento si a alguien no le gusta. Eskerrik asko. Eskerrik asko, EH Bildutik, ez? Eusko Alderdi Jeltzalea bez? Bale, ba orduan bozkatzera. Ah, bale, perdón, ba aurrera. Sí. Si a alguien no le gusta, que vote en contra. Y si a alguien le gusta y cree que es un buen servicio y cree que se podía haber hecho mejor trayendo los datos para poder tener la información y poder de tomar una decisión en base a toda la información, como es nuestro caso, pues nos abstendremos. Repito, el servicio nos parece correcto, nos parece que había una buena idea ponerlo en marcha, no lo vamos ni de lejos a poner en duda. Todo lo que sea facilitar la convivencia y la vida laboral de las familias, bienvenido sea, pero nos hubiera gustado tener los datos del coste real y si se hubiera puesto antes a pedir esos datos, pues probablemente hoy los tendríamos. No es el caso. En nuestro caso estamos a favor del servicio, estamos a favor de que se siga ampliando la oferta para estas familias, pero lo que hoy se vota aquí no es si es bueno o es malo, sino el precio público. Y como no tenemos los datos, nos abstendremos. Beno, ba, orain bai, bozkatzera pasatuko gara. Aldeko botoak. Eusko Alderdi Jeltzalea, EH Bildu, Alderdi Sozialista eta Alderdi Popularra aldeko botoak. Kontrako botoak, abstentzioak, Herriaren Eskubidea abstenitu egiten da. Onartuta gelditzen da beraz laugarren puntua eta bosgarren puntura pasatuko gara. Durangoko Udalaren eta bere erakunde autonomoen 2025eko plantilla organikoa aldatzeko proposamena. Begirale sorosle plaza bat eta mantentze lanen ofizial plaza bat sortzea. Escota anderea, mesedez. Bai, arratsalde on. 2023ko azaroaren 15eko txostenaren arabera, Durangoko piszinetan, uretan, bi sorosle egon behar dira. Orduan, Eusko Jaurlaritzako osasun arloko, osasun arloak xedatutako betetzen, legezko errekerimendu bat da, eta plaza hori beta behar da. Orduan, gaur ekartzen da, onartzeko, plantilla organika hori aldatzeko proposamena. Erantzi da dokumentazioan lanpostu honen deskribapena, eta gero, beste lanpostu bat ere, proposatzen da, plantilla organika hori aldatzen da, eta da mantentze lanetako ofizialaren plaza bat. Horrek edukiko dau 5%eko dedikazioa eta lanpostuaren deskribapena ere erantzi da. Hau dana, 2025eko otsailaren 12an, mahaitik pasatu zen, balorazioa han onartu zen eta han negoziatu zen ere. Orduan, hango mahaian ez zuen kontrako bozkarik egon. Eskerrik asko. Eskerrik asko, eztabaida irekiko dugu, Alderdi Popularra ez, Herriaren Eskubidea, ez, EH Bildu, bai, aurrera. Bai, arratsalde on guztioi. Aurrekari batzuk. En principio en Durango Kirolak se contrató una empresa para hacer un análisis sobre Durango Kirolak para tratar de mejorarlo. Eso fue lo que nos explicasteis el equipo de gobierno. Bien, una vez contratada esa empresa y supuestamente hizo un trabajo en el que también se planteaba un organigrama, en el que planteaba, entre otras cosas, pues una coordinación, una plaza de coordinación para los sorosles, otra plaza de coordinación para el tema de mantenimiento y otra plaza de coordinación para el tema de administración. Entre tanto, tenemos dos técnicos, uno del tema de técnico mantenimiento, otro de técnico de servicios y luego el gerente de los organismos autónomos. Más de una vez preguntado por ese estudio, ese organigrama, y a ver qué se iba a hacer con ello y cómo se iba a replantear Durango Kirolak, se presentó el organigrama después de pedirlo unas cuantas veces, pero nunca más se supo, ni se aprobó dicho organigrama, ni hubo mayor debate. De hecho, pues el gerente planteó otro, se presentaron también por parte de algún otro partido, creo que Herrian Eskuia hizo alguna aportación y nosotros pues nos remitíamos a que tenía que ser el gerente el que tenía que hacer una nueva propuesta y plantearlas todas y debatirlas. Pero bueno, nunca más se supo y se llevó a mesa de negociación la plaza de coordinación de socorristas. En esa misma mesa de negociación los socorristas plantearon que eso no era lo que necesitaban ni lo que querían, y en esa misma mesa se modificó y se planteó solo crear la plaza de socorrista con alguna función de coordinación, pero no crear una plaza de coordinación de socorristas, sino una plaza más de socorrista solo. Bien, eso se aprobó así y también se planteó la plaza de técnico, bueno, de coordinación de mantenimiento. Vista un poco la plantilla presupuestaria, la RPT, vamos, de Durango Kirolak, pues en Tavira hay un oficial de mantenimiento y 3 operarios de mantenimiento y limpieza, pero bueno, hay un oficial por cada edificio, uno en Tavira, otro en Landako 1 y otro oficial de mantenimiento en Landako 2. Nosotros no vemos o no tenemos clara la necesidad de que haga falta una plaza más de coordinación de mantenimiento, visto que hay 3 oficiales uno en cada edificio y luego hay un técnico de mantenimiento. Entonces, nos planteamos si realmente hace falta, ¿no? Lo mismo que pasó con el tema de los orosles que ellos plantearon, que en realidad no necesitaban eso, sino sería también lo suyo el que uno de los oficiales hiciese las funciones de coordinación y no crear una plaza más, no teniendo claro, he visto un poco pues los antecedentes de lo que ha ocurrido con lo de la coordinación de los socorristas, en vez de crear una plaza y seguir ampliando el capítulo 1, pues quizás hubiera sido o sería interesante valorar, porque tampoco sabemos la opinión de los ni oficiales ni los operarios, no se ha dado a conocer tampoco. Entonces, pues bueno, visto estos antecedentes, nosotros nos vamos a abstener. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Eusko Alderdi Jeltzalea. Bueno, a ber, ez dut ulertzen oso ondo nora nahi duzun heldu. Gogoratu behar dut, Durango Kirolak gu hasi ginenien gobernuan, ba, gogoratu behar duzue zelan zen Durango Kiroleko egoera, greba batekin, zelan zeuden langile guztiak, eta begiratu behar dugu zelan gaude momentu honetan. Orduan, bai, egia da, lan bat egin da, egin dala enpresa batekin, hori lana, ba, barneko lana izan da, eta horri lanari esker, ba, lortu dugu egutegiakin ez egotea, ba, istiluak, eta momentu honetan langile guztiak lasai dauz eta ez dauz bere kejarik. Orduan, ez dakit EH Bilduk, zer nahi dauen edo nora nahi dauen jo, eta gainera, ba, mahaian hau dana aztertu zen, han, ez gaude bakarrik, alderdi politikoak, han sindikatuak dauz, eta sindikatuak langile guztiaren izenean, hitz egiten dabe. Lehen esan dut, ba, azkenien mahai horretan inork ez zuela ezer esan, honen kontra, ez da EH Bilduk, ze, aho batez onartu zen, edo behintzat, kontrako bozkarik ez zuen eduki, ez kontrako jarrerarik. Orduan, oin etortzea osoko bilkurara, emoten dau, ja esan dut, soroslearen, kasuan, derrigortuta egin behar dugula, Eusko Jaurlaritzako txosten bat dekogu eta horren arabera hori eginen bida. Eta gero bestie, ba, azkenian ulertzen dut langileak, holan ikusten badabe eta gu be, ikusi dugu beharrezkoa dala, ba, izango dala benetan hori lanpostua, behar dalako. Orduan, argi dau, zuek, abstenitu nahi baduzue, ba, ondo dau, baina, bueno, gure partetik ez dugu, ulertzen EH Bilduko, jarrera. Eskerrik asko, Escoto anderea, ez dakit bigarren txanda behar dan. Handik ez, EH Bildu bai, aurrera. Bai, bueno, azaltzeko, bueno, greba dala eta, eske nahasten zabiz gauzak. Gauza bada, greba egin zituzten, enpresakoak, osea, enpresa externalizatukoak, eta ez barrukoak, orain gabiz barruko langilearekin. Dana dala, La empresa externa hizo huelga por tema de más horas que estaba en el contrato y se fue ampliando, y es lo que se decía, que se iba a ir ampliando las horas, y luego porque había una persona que estaba cubriendo a otra, que se pretendía que esa plaza se creara como una persona más. Cuando vuelve la persona titular, la que está sustituyendo, como en todos los sitios, se queda fuera, y lo que se pretendía era crear una plaza más para esa persona que estaba sustituyendo. Pero bueno, se arregló el tema de la huelga de la empresa externa. Pero yendo a lo que estábamos hablando ahora, que parece que no me he explicado bien, lo que quiero decir es que sí, ha habido negociación, pero todo esto viene de unos antecedentes que una vez de que entrasteis vosotras al gobierno, quisisteis y ahí hicisteis un análisis, se contrató a una empresa para analizar la situación de Durango Kirolak, la interna de los trabajadores y trabajadoras internos, ¿no?, laborales o funcionarios del organismo. Bien, una vez hecha ese estudio, pues bueno, entre otras cuestiones, planteaban un nuevo organigrama. Ese organigrama se quedó ahí pendiente de debatir, de decidir. Ahora lo estáis poniendo en marcha, parece que poco a poco. Y lo que he querido decir también es que en esa primera mesa de negociación, donde se debatió el tema de la coordinación de socorrista que planteabais en ese organigrama, en los propios sindicatos y trabajadores dijeron que no querían esa plaza de coordinación, que lo que querían era una plaza solo de socorrista con una función de coordinación. De la misma manera estáis planteando, en base a ese organigrama que se quedó ahí en el aire, estáis planteando la coordinación del mantenimiento. Y ahí nosotros planteamos la duda de si realmente hace falta, lo mismo que no hacía falta la coordinación de los sorosles, si hace falta la coordinación de mantenimiento. Y he tratado de explicar que en cada una de los edificios polideportivos hay un oficial de mantenimiento, que en total serían 3 oficiales de mantenimiento que se tienen que coordinar con un técnico de mantenimiento. No sé si hace falta realmente un mando intermedio, crear jefes ¿no?, intermedios, cargos intermedios, si hace falta más, o si realmente se podría mantener una coordinación entre el técnico actual y los 3 oficiales, ¿no? Entonces, planteamos, visto los antecedentes que se han dado, tanto del análisis y ese organigrama que quedó pendiente de debatir, como visto lo que sucedió con el tema de la coordinación de los socorristas, plantea, y nosotros tenemos nuestras dudas de si realmente hace falta o no hace falta. Por un lado, visto los antecedentes, y por otro lado, visto, pues eso, que hay 3 oficiales de mantenimiento y un técnico. Pues no, o sea, no creemos justificado el que haya que, pues, engordar el capítulo 1 o que se podría ver y valorar de otra manera. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Eusko Alderdi Jeltzalea. Bai, arratsalde on berriro. Bueno, esan dut Durango kiroleko egoera, bai greba zala eta baita langileen egoera. Gu sartu ginenean langileen egoera ez zen batere ona eta segiduan hasi ginen hori lantzen eta esan ahal dizut ordu pilo bat egon garela langileekin eta hori landu dugula oso sakon oraingo egoerara heltzeko. Orduan ez zen bakarrik grebarena. Bestaldetik, gogoratuko duzue, hemen egon zinetenok aurreko legegintzaldian gu oposaketan geudela, behin eta berriro ni etortzen nintzela esaten negoziazio mailak negoziatzeko direla. Orduan, bai, mahaira eta bai, alkatea izan zana asko haserretzen zen, hori esaten nuenien, eta gaur berriro gogoratzen dut, eta negoziazio mahai batera joaten garenien, mahaietan proposatzen dira gauzak kasu honetan, proposatu zuten bakarrik nahi zutela soroslea, eta hori da negoziatzea. Orduan, ondo iruditu zitzaigun eta onartu egin genuen. Ez dakit nun dagoen horren kontrako jarrera. Negoziatzen dugu eta behin eta berriro egiten dugu eta hori da mahaian egin behar dana. Orduan, beti jarraituko dugu berdin, ekartzen dana aztertzen da eta proposamena ondo badau, noski alde bozkatuko dugula eta izan zen kasu honetan gertatu zana, horregaitik. Kezka ez dakit berriro esaten dut, ez dudala ulertzen, eta ez dakit oraingo momentuan, EH Bilduk zer dekon, hauek lanpostuak aurrera ataratzeko. Bai, pixkanaka, pixkanaka, organigrama horretan ikusi duguna joango gara egiten, eta enteratuko zarete, ez dago arazorik. Eskerrik asko. Eskerrik asko, honekin bukatutzat ematen da puntu honetako eztabaida eta orain bozkatu egingo dugu. Aldeko botoak mesedez, Eusko Alderdi Jeltzalea, Alderdi Sozialista, Alderdi Popularra eta Herriaren Eskubidea alde, kontrako botoak, abstentzioak, EH Bildu abstenitu egiten da. Beno, onartutzat ematen dugu puntu hau eta seigarren puntura pasatuko gara. Durangoko Udalaren eta bere erakunde autonomoen 2025eko plantilla organikoa aldatzeko proposamena. Euskara eta hezkuntza arloetako arduradun lanpostua sortzea eta herritartasun arloa koordinatzea. Euskara, hezkuntza, kultura, jaiak, gazteria eta kirola. Eta euskara itzultzaile dinamizatzaile lanpostua kentzea. Azalpenak emateko mesedez, Escoto anderea, aurrera. Bai, arratsaldeon. Bueno, 2025eko martxoaren 12an negoziazio mahaira eraman zen proposamen hau, eta gero berriro martxoaren 13an biltzea erabaki zen hori bozkatzeko. Zeren eta ELA sindikatuak aurreko mahaira proposamen bat ekarri zuen, funtzioen fitxa berri bat proposatzen zuten, orduan aztertzea erabaki zen eta hurrengo egunean bozkatu zen. Horrela, martxoaren 13an egon ziren sindikatu guztien aldeko oniritzia jasota, erabaki zen mahaian aurrera eramatea hau. Eskerrik asko. Eskerrik asko, eztabaida irekiko dugu, Alderdi Popularra ez, Herriaren Eskubidea, bai, aurrera. Bai, arratsaldeon. Bueno, en este punto queremos explicar un poco cuál va a ser o por qué va a ser el sentido de nuestra votación. Se presenta la creación de una nueva plaza que haga las veces de responsable del área de euskera y educación y coordinación del área de ciudadanía, euskera, educación, cultura, festejos, juventud y deporte, a la vez que se amortiza, es decir, que se quita la plaza del técnico de el dinamizador, perdón, de euskera traductor. En este punto en concreto, las explicaciones que nos han dado es que se quita el traductor para transformarlo en una plaza que haga diferentes funciones. Por un lado va a hacer las funciones de coordinación de todo, no voy a decir ese área porque el área sería ciudadanía, pero sí que engloba diferentes partes del ayuntamiento, como son festejos, cultura, educación, euskera, juventud y deporte, que tiene ya bastante peso de por sí solo. Además tendría que llevar las mismas labores que la estaba llevando un técnico que estaba dedicado al 100% al euskera. Y por último, justifican, en la diferente documentación que nos han entregado, se justifica que es necesaria la creación de una plaza de técnico-técnica de educación. De hecho, el informe de necesidad que nos presentan de 2024, este informe que se nos ha entregado con la documentación, reitera varias veces el trabajo que se ha ido acumulando con el paso del tiempo en cuanto a educación y la solicitud, teniendo en cuenta la situación general, como se ha comentado anteriormente, es muy difícil llevar a cabo toda la carga de trabajo, siendo necesario un nuevo técnico o técnica a jornada completa. Por lo tanto, solicitamos, repito, un técnico o técnica a jornada completa solamente para educación. Dicho esto, estamos poniendo la carga de 3 plazas, la coordinación, el técnico de euskera y el técnico o técnica de educación en una sola persona. Con todo esto, difícilmente esa persona va a poder hacer una labor suficiente en cada una de las 3 funciones que se les está pidiendo hacer, y entendemos que cuando menos, si se quería dar cumplimiento a esta petición del área, habría que crear una plaza específicamente para educación, que en todo caso igual podría haber tenido esas tareas de coordinación, pero no vamos a compartir que se le quite jornada de trabajo al técnico de euskera, porque si algo hemos defendido una y otra vez en este pleno es la importancia de seguir trabajando por fomentar, por promulgar, por hacer que esta nuestra sociedad sea cada vez más euskaldun. Mila esker. Eskerrik asko, Alderdi Sozialista, aurrera. Bai. Bueno, esan den bezala, negoziazio mahaira eraman zen, eta bertan aldeko botoak izan ziren elan esan, eta bueno, komisiones egia dagoela, baina botoa ez daukala, baina be bai baiezkoa eman zuen. Eta gero PNV, PS eta PP abstentzioa, Herriaren Eskubidea eta ezezkoa EH Bildu. Gobernu taldea proposamen bat bota genuen eta ELAk euren proposamena edo aldaketa egin zuen. Eta zelan gu bai negoziatzen dugu, ELAren proposamena onartu zen. Eta gainera, eragina, osea, bertan dauzen teknikariak be bai entzun ditugu eta kontuan hartu ditugu. Jakina hezkuntzarako teknikari bakarrik gustatuko litzaigukela, gazteriako teknikari bat, jaietarako teknikari bakarra, baina hori ezinezkoa da. Y ya que el portavoz de Herriaren Eskubidea hace mención a un informe del 2024, se le adjuntó también un informe del 2 de julio del 2019, recién entrados Herriaren Eskubidea con EH Bildu al gobierno. Y encima es que el que era el portavoz de Herriaren Eskubidea era el responsable de Ciudadanía. Por tanto, lo que ellos no hicieron en el 2019, no sé qué vienen pidiendo ahora en el 2024. Pero es que no es solo eso. Cuando se pedía el técnico para educación, que era lo mismo que se pedía en aquel informe del 2 de julio del 2019, lo único que han hecho es meter más carga a educación. Por tanto, insisto, esto se ha llevado a la mesa de negociación. El equipo de gobierno hizo una propuesta, los sindicatos hicieron otra. Esa es la que se ha escuchado, esa es la que ha salido, esa es la que ha salido con la mayoría de los votos de la mesa de negociación. Por tanto, lo siento si aquí puede haber grupos políticos que lo que esperaban es que esto no se saliese adelante, que lo dejásemos estancado. Y luego, si nos gusta hacer tanta defensa del euskera, podríamos ir aprendiéndolo un poquito. Eskerrik asko. Eskerrik asko, EH Bildutik aurrera. Bai, arratsalde on berriro. Bueno, gai honi buruzko galdera asko egin izan ditugu gure artean, baita bakoitzak bere barnean ere. Nondik sortzen da aldaketa premia hau eta zeri erantzuten dio. Argi dago galdera hauek ez dutela erantzuten euskara arloak dituen beharreri, ezta kultura arloaren beharrari ere. Bi txosten daude, bat 2019an eta bestea duela urtebete pasatxo 2004an. Eta biek teknikari berri baten beharra zegoela adierazten zuten. Orain ordea beste proposamen batekin zatozte eta teknikari bat gehitu beharrean, euskara teknikaria kentzea da proposatzen duzuena. Eta horren ordez zer? Bada euskara eta hezkuntza bi arlo oso eta arloaren koordinatzailea lanpostu bakar batean sartzea. Hiru postu baten alegia. Erabaki hau, oso larritzat, ikusten dugu EH Bildun. Gainera, aipatu behar da, plaza honen negoziazioa eta sortze prozesua nolakoa izan den. Gobernu honek euskararekin eta oro har gobernatzeko moduarekin duen norabide eskasa azpimarratzen du beste behin. Gobernu taldeak proposamen bat eraman zuen negoziazio mahaira. Bertan, arloaren koordinaziorako funtzio eta zeregin handien zerrenda luze bat dago, non beste bi gehigarri labur txertatzen zitzaizkion, hezkuntza eta euskara arloetako funtzioekin. Negoziazio bileran bertan, ELA sindikatuak beste proposamen bat azaldu zuen, koordinazioari protagonismoa kenduz eta euskara eta hezkuntza arloetako kudeaketari gehiago emanez. Esan behar dugu, proposamen hau gobernu taldearen proposamena baino zerbait koherenteagoa dela. Bada, bertan geundenok, gu behintzat, ez geneukan proposamen honen inongo informaziorik eta inongo azalpenik gabe gobernu taldeak bere egin zuen ELAren proposamena. Orduan, beraiena kendu eta aztertzeko denborarik eman gabe bozkatzera eraman zuten. Hori ez genuen onartu, gauzak horrela ez direlako egiten. Horregatik fortzatu genuen beste bilera bat hurrengo egunean, lehenengo orduan egitea. Honekin, hainbat zalantza sortzen zaizkigu eta ELAren proposamenean jartzen zuenak berdin zitzaien ez baituzten izan beraiek ere aztertzeko denborarik edota dena adostuta prestatuta zetorrela. E A Jri egitea gustatzen zaion bezala, bulegoan eta ateak itxita. Dena dela, eta gai horri heltzeko modua ikusita badirudi dena berdin zaiela. Arlo koordinatzeko figura sortu behar zen, bai edo bai, Eta gainerako guztiak berdin du. Euskara teknikariaren lanpostu mantendu eta hezkuntza koordinaziorako plaza sortzearekin ados egongo ginen, gure babesa izango zenuten, Durango Kiroleko mantenu koordinaziorako plaza sortzearekin baino gehiago bai behintzat. Eskerrik asko. Eskerrik asko, eta arronda bukatzeko Eusko Alderdi Jeltzalea, zurea da hitza. Bai, bueno, arratsalde on, berriro ere. Ez dakit, emoten dau Euskal Herria Bilduk euskera bereganatu nahi dauela eta zuek zaretela euskeraren jabiek edo holako zeo zer. Eta gogoratu behar dut azkenean gu Eusko Alderdi Jeltzalea garela, abertzalea gara, jeltzaleak eta euskaldunak. Eta gure ama hezkuntza euskera da. Orduan beti egongo gara euskeraren alde borrokatzen. Orduan, proposatzen duguna da benetan euskerari dekon garrantzia emotea. Ez dakit zuek zer uste duzue, baina orain arte zuzendaritza batzordean hiru arlotan egon da dana bananduta. Orduan, hiru arlo horietan euskera ez da inoiz agertu. Momentu honetan guk erabakitzen dugunarekin euskera egongo da lehentasun horrekin zuzendaritza batzordean. Eukiko dugu hori koordinatzailea, batez ere izango dala herrigintzako koordinatzailea eta izango dala euskera arduraduna eta hezkuntza arduraduna. Orduan, euskera eukiko dau beti lehentasuna. Guk beti egongo gara horren alde eta egingo duguna da benetan egitea aldaketa bat euskarari bere garrantzia emoteko. Zuek, momentu honetan politikoki, nahi duzue jokatu, esatera, Eusko Alderdi Jeltzaleak ez dauela defendatzen, euskeria eta holan bota duzue, gaur periodikoan, eta hori ez da holan. Gu beti, egon gara, egongo gara, ze hau da gure aberria, gure ama hezkuntza, eta orduan, mesede gutxi egiten duzue hortan, sartzea, eta guk bai erabaki dugu lehentasuna emotea. Gero, zuk esaten duzu koordinatutako gauza bat da. Koordinatutako zer, igual koordinatua izan zen zuek atzetik ibili zaretela dana nahasten eta kakasten, eta ibili zineten langileekin hitz egiten esateko horren kontra bozkatu behar dala, ze euskerari ez genion ematen lehentasuna. Gero zer gertatu da? Mahaira joan garenean, EH Bilduk ez dauela babesik, lortu. Ze kuriosoa da, sindikatu guztiak ez zutela, osea, zuen babesa ez dut ikusi inon, ze ez duzue lortu, sindikatu, baten babesa lortzie. Orduan, oin etortzen zarete osoko bilkurara berriro, ez dakit, aldarrikatzen, gauza bat, suposatzen dut hemengo langileak euskaldunak eta be bai euskera maite dugu, dabela gu guztiok moduan, hori ikusi badabe, esango zuten, horren kontra bozkatuko zuten, edo behintzat ekarriko zutela mahaira, beste proposamen bat. Eta ez da izan holan. Ekarri zutena bakarrik zen, izen aldaketa batzuk funtzioetan, lehen esan dudan, moduan, beti negoziatzen dugu, eta gero esan duzu be bai, fortzatu egin zenuen hurrengo egunean bozkatzera, sentitzen dut, baina ez zen izan holan. Ni neu proposatu nuen, aber norbait kontra bazegoen momentu horretan bozkatzeko ELAren proposamena, eta bai, EH Bilduko bozeramaileak esan zuen aztertu behar zuela, eta orduan segiduan erabaki nuen, nahi genuela osoko bilkura honetan sartzea, eta hurrengo egunean erabakiko zala. Eduki zenuen, denbora hori aztertzeko, eta lehen be beste proposamen bat, ekartzeko. Eta ez zenuten ekarri, ez da, proposamenik, ez ez ez, bakarrik kontran, agertu zarete, E A J-ari kritikatzeko eta emoteko, gu ez garela euskeraren alde. Hori da zuen jarrera politikoa, guk ez dugu onartzen, baina zuek ikusiko duzue, nik, uste dut ez duzuela lortu inoren babesa, eta agerian gelditu dala, nork jokatzen dau euskeraren alde. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Escoto andrea. Honekin, ez, bai? Ah, bale. Parkatu, orduan, bigarren ronda irekiko dugu eta herriaren eskubidea zurea da hitza. Bai, arratsalde on. Bueno, empezar un poco por el final, que Es que me parece un poco feo valorar los esfuerzos que hace una persona sin conocerlos. No voy a entrar en ello porque para poder ofender a alguien hay que poder hacerlo, no solo quererlo. Entonces, bueno, las valoraciones personales creo que no pintan mucho aquí, pero bueno, cada cual sabrá si las quiere utilizar o no. También tengo el informe de 2019 sobre la petición de esta plaza de educación. Es curioso que nos echen en cara que no hiciéramos nada en una legislatura de 4 años en las que 2 prácticamente estuvimos parados por una pandemia, y esto se produzca prácticamente 2 años después de que lleven en el gobierno, con lo cual, de trabajo creo que andaríamos parecidos pero no voy a ir a eso, sino voy a ir más allá. Para poder criticar algo hay que conocerlo y hay que saber de dónde viene. Y el comienzo de todo esto, en 2019, viene de la solicitud del equipo de gobierno formado por Herriaren Eskubidea Independientes y EH Bildu, que cuando nos encontramos un desastre extraordinario en cuanto a gestión de personal en este ayuntamiento, lo primero que hicimos es pedir a los responsables de las áreas y a todas las áreas que nos hicieran un informe de necesidad de personal. Y de ahí nace este, pero no este, muchos como este. Y durante 4 años hemos trabajado para que parte de estos informes sean cubiertos en casi todas las áreas del ayuntamiento, y empezando por las más básicas, como por ejemplo personal, donde había momentos en los que se tardaba meses en hacer una sustitución porque no teníamos personal suficiente para hacerlas. En las áreas de contratación, porque no se hacían cosas en este ayuntamiento porque no había personal para ayudar a redactar las licitaciones, porque redactarlas ahora se hacen como se tienen que hacer, antes no se venían haciendo así. En los departamentos de secretaría o de intervención, en todos prácticamente los departamentos de este ayuntamiento se ha reforzado de una u otra manera los servicios. Y por supuesto que este también es importante y había que acometerlo, pero que no nos vengan a dar lecciones de qué se ha hecho o no se ha hecho sin saber realmente todo lo que ha pasado durante 4 años. Y efectivamente, aquí probablemente hagan falta más de una persona, pero desde luego lo que no vamos es a estar a favor de que se le reduzca parte del tiempo al técnico de euskera para poner las necesidades que, obviamente, y como ya dicen estos dos informes, hacen falta en cuanto a educación. Y además, darle una tercera responsabilidad, que es la de coordinar todo ese microárea, por llamarlo, bueno, microárea, parte del área de ciudadanía que hay ahí abajo. Así que, como he dicho antes, estamos a favor de seguir creando plazas, de seguir cubriendo unas funciones que son más que necesarias, porque en 2019, cuando entramos, era un desastre. Por suerte ha ido mejorando y habrá que seguir mejorando, pero lo que no vamos a estar de acuerdo es hacerlo a costa de quitar trabajo a áreas que tienen tanta importancia como es el euskera. Y esker. Barkatu. Eskerrik asko, Alderdi Sozialista mesedez aurrera. Bai, bueno, se quiere vender aquí como que parece que hemos hecho algo a escondidas, el equipo de gobierno. Jo, creo que pocas veces se ha visto una mesa de negociación como esa en la que nadie de las que ahí estábamos habíamos visto la propuesta de ELA que presentaron en aquel momento. Y eso que quede claro, porque está muy bien decir que estamos aquí para ayudar en lo que haga falta, pero cuando llega la hora de la verdad votamos en contra de presupuestos, votamos en contra de ordenanzas fiscales, votamos en contra de todo. Entonces, está muy bien venir aquí a decir estamos aquí para arrimar el hombro, insisto. ¿Por qué se llevó al día siguiente? Porque nos corría prisa, porque lo teníamos que hacer cuanto antes, porque nos preocupaba este tema y por eso se hizo la mesa al día siguiente, para poder llegar a este pleno y traerlo y adelantarlo. Lo siento si algunos lo que pretendíais era que esto se hubiese retrasado y seguir con la falta que tenemos. Por tanto, creo que más demostración que hacer eso de un día para otro y de la manera que se hizo esa mesa para llegar a un acuerdo con una propuesta que presentó los sindicatos, que ningún sindicato votó en contra, que todos votaron a favor, creo que poco más hay que decir frente a esta propuesta. Eskerrik asko, EH Bildutik, zurea da hitza. Bai, bueno, lehenengo eta behin azaltzea gauza batzuk, gu ez gara egon langilearekin ez dakit zer egiten, nahasten edo ezer, ez dakit nondik ataratzen duzue gauza horiek, baina ez dira egiak, ez dakit. Baina, bueno, eske ezin da edozer botatzea eta ya está, baina, bueno, ez dakit. Gero bozkaketarena, eske oso esanguratsua da, zuek proposatu, bueno, eukitzea proposamen bat, han, azaltzea, bueno, dokumentazioarekin, joatea, eta han bertan beste proposamen bat agertu, helakoa, han bertan azaldu, supuestamente, ez da, inor, euki zuten, dokumentazioa, eta zuek jarraian hartu zuen, zuen proposamenaren moduan, eta jarraian nahi zuten bozkatzea. Besteak, ez da, beste danok, ez dakit, guk behintzat, osea, geratu ginen, harrituta, osea, zelan, ez dugu, ez dekogu, dokumentazioarik, ez dekogu ezer, osea, denbora bat bez, eukitzeko eta, bueno, ba, irakurtzeko, eta, bueno, gure, ez dakit, ezer, eta jarraian hala bozkatu, eta gu fortzatu, genuen, hurrengo egunean, gu eskatu genuen, bueno, ez dakit, fortzatu edo, eskatu genuen, mesedez behintzat hurrengo egunean, lehenengo, orduan egitea beste mahai politiko sindikal bat, eta han, bueno, debatitzea eta bozkatzea. Baina zuen asmoa ez zan hori, zuen asmoa zan, mahai horretan bozkatzea bai edo bai. Bai edo bai. Berdin, zai, zer agertzen zan han edo ez zan agertzen. Venga, bozkatu behar da bai edo bai, ez dakit. Bueno, euskarak ez dauka jaberik, gure ustez denona da eta denok defendatu behar duguna da. Guk, ez dugu euskararen, jaberik izan nahi, denok izan behar baikara jabe. Zuen ama hizkuntza baldin bada, erakutsi horrela dela eta aldaketa honekin, ez duzue hori erakusten behintzat. Gure proposamena argi da. Euskara arloko teknikaria behar dugula jardun osoan. Gure ustez, euskara teknikariaren postua, trukerako txanpon gisa erabiltzen ari da, eta galtzailea da, euskara, gure hizkuntza, danon hizkuntza. Euskarak pisua eta erreferentzialtasuna, galtzen ditu eta hirugarren mailako izatera pasatzen da, gure ustez. Beste oldarraldi baten aurrean, gaudela ematen du, Euskaraldia ate jokoa dugu eta udal honek babestuko du, parte hartuko du. Zaila izango da, kultura arlo osoa koordinatuz eta hezkuntza zein euskera bezalako bi arlo kudeatuz, alde batetik, dena iritzea, ba, dena iritsi ahal izatea eta bestetik, euskarak pisua eta protagonismoa ez galtzea. Besterik ez, eskerrik asko. Eskerrik asko eta bukatzeko Eusko Alderdi Jeltzalea. Bai, eskerrik asko. Bueno, mahai honetan esan nuen bezala, asmoa beti izan da atara behar zala. Baina ez, atara behar zala lehentasuna da, zeukalako. Orduan, argi geneukan osoko bilkura honetara ekarriko genuela, eta bai esan behar dut, hori lehentasunarekin jarraitzen dekogula ja adostuta, publikatzeko bihar bertan eta arin, eta gero segiduan, etortzen denien, hizkuntza eskakizunaren, txostena, egingo dugu beste mahai bat, R P T-aren aldaketa egiteko eta lehen bainen, hori lanpostua betetzeko. Orduan, saiatu gara, hori, ez dut esaten arineketan, baina bai alden, arinena egiten, benetan beharra dagolako eta benetan bere garrantzia ikusten dugulako. Orduan, ez dakit ez, hor nun dau euskera alde batera utzi, beste, kontra, osea, guztiz kontrakoa da. Esan dut, euskerari lehentasuna, baita, erabakiarekin, baita, oin, egiten ari garen, aldaketa guztiekin, eta baita ere, esan dudana, zuzendaritza batzordera eramaten euskera, gure artean benetan egoteko, pertsona bat euskeraren alde, proposatzen dauena, aldaketak, eta horrekin, jarraituko dugu lana. Ez dut, besterik bai esan behar dut, Ba, bueno, ez dut esan hori ez duzulako hitz egin, gogoratzen dut mahai horretan LAB ez zala etorri eta zuk eskatuta egon zinen LAB etorri behar zalako bazenekien zergaitik ez etorren eta berarekin hitz egindako gauza bat izan zen. Orduan, suposatzen dut, espero zenuela LABeren jarrera, beste bat izatea. Pena izan zen LAB ez zala etorri, eta orduan, hori eritzia ezin izan zutela emon, baina bueno, ez dut esan ezer gezurra danik, eta sentitzen dut zuk holan ikusten baduzu. Eskerrik asko, honekin bukatutzat ematen dugu puntu honetako eztabaida eta bozkatzera pasatuko gara. Aldeko botoak mesedez, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista aldeko botoak, kontrako botoak, EH Bildu eta Herriaren Eskubidea kontrako botoa, abstentzioa, Alderdi Popularra abstenitu egiten da, beraz onartuta gelditzen da. Ane falta da. Ez. Bai, Ane falta da, gu gara 10. Ondo dago, ez? Bale, beno, onartuta gelditzen da puntu hau. Eta gobernu organoen kontrol atalera pasatuko gara orain. 7. puntuan, diruzaintzako gerakinekin finantzatutako kreditu aldaketan berri ematea. Escoto andrea, mesedez, eskerrik asko. Bai, arratsaldeon. Bueno, saiatuko naz, ahal dodan laburrena egin, ez luzatzeko. Kreditu aldaketetan dekogun, lehenengoa hau dala, Nure Barri San Agustin Aldin, egoitza zaharraren estalkia sendotzeko premiazko jarduerak egin behar dira, eta horretarako, proposatzen den dirua, diru kantitatea kreditoa gaitzatzen da. Gero, Tabirako ur-jokuetan, instalatzeko partida osatzeko diruzaintzako gerakinaren finantzatuta, berriro ekarri behar da urte honetara, obra esleitu ondoren egin beharreko ordainketei aurrera egiteko. Gero, Durango Eraikitzen elkarteak Aramotz bulegoa kudeatzeko ematen dituen diru laguntzak, Durango Eraikitzen enpresari eskualdatzeko eskabide proposamen bat egiten da. Eta, bueno, da, ba, hori, barrioko, auzoko bulegorako egindako gastuarena. Gero, udal eraikinen konponketa, mantentze eta kontserbazioari dagokian kreditu transferentzia 2024ko azken 3 hileko konponketa txikien fakturak ordaindu ahal izateko. Gero, kreditu transferentzia bat, 19.000 eurokoa, irabazi asmorik gabeko familia eta erakundeetatik gazteria altzarietako partidatik. Beste kreditu aldaketa, bide garbiketako eta hondakin bilketako atzerapenak eta fakturak ordaintzeko kreditu gehigarria, diruzaintzako gerakinen finantzatutako kreditu gehigarria eranstea eskatzen da. Eta orduan, hemen egon dira faktura batzuk, kanonarena, aurreko urtearena, 2021, 22 eta 23, eta dagozkien, atzerapenai, aurrera egiteko. Gero, banku komisietarako kreditu gehigarria eskatzen da be bai, datafonoen gastua asko handitu da, eta orduan, kreditu gehigarri bat, behar da finantzia eta esku hartze gastuen partidarako. Durango udalaren bitartez, Astarloa kulturgintzari emandako laguntza 10.000 eurokoa eta Astarloa kulturgintzari ordaintzeko agindua emon behar da. Gero azkenengoa da Durango Kirolareko, beste, bueno, lehenengo kapitulorako eta beste langile batzuen, soberakinak, sartzea, soldata atzerapenak, 2024koa, ordaintzeko, abenduaren, bueno, hori abenduaren, amaieran, 31an, egin zen. Eskerrik asko. Eskerrik asko. 8. puntura pasatzen gara. Kontu hartzailetzak jarritako eragozpenen aurka alkatetzak hartutako ebazpenen berri ematea. Escoto andrea, aurrera. Bai, betiko moduan ebazpen batzuk dauz, bueno, azalduko dut, lehenengoa kultura arloko fakturen erreparua da, bi fakturak erreparatzen dira, gero giza baliabideen aseguruen arloko, bueno, seguro baten faktura be bai, erreparoa sartzen da, eta bueno, bai esan behar dut, hori Bizkaiko Foru Aldundikoarekin atxikitzeko, osea, hango esparru akordioari atxikitzeko izapideak egiten ari direla. Gero, Bartolome Ertzillaren 2025 otsaileko nomina, ezin izan ziren bi kontratu fiskalizatu, azkenean, beti azkenengo momentuan egiten direlako, eta orduan horregaitik dago erreparoa sartuta. Hurrengoa erreparoa be bai da Durango Kiroleko otsailako nominan, be bai, aldez aurretik ez zirelako kontratazio batzuk fiskalizatu, oso denbora gutxiarekin ezagutu zirelako. Hurrengo erreparoa be bai, bueno, azkenengo hauek danak dira nominarenak, danak, hurrengoak biak, otsailako nomina, bata Astarloa kulturgintzakoa eta bestea Durangoko udalarena, eta berdina, kontratazio batzuk ez zirelako fiskalizatu. Eta geroko azkenengo reparoak dira urtarrileko nominan beste bigarren abono bat egon dalako, eta horri be, erreparo bat sartu zaiolako. Eskerrik asko. Eskerrik asko, atal hau bukatuta orduan, hirugarren atalera pasatuko gara, erreguak, galderak eta ohiko mozioak. Eta lehenengoz eta behin galdetu behar dut, ia premiazko moziorik dagoen. Bai? Bai, eskerrik asko. Bai, kasu honetan, premiazko mozio bat sartu dugu. Gaurko mozioa, badeko zerikusia Ehun elkarteak aurkeztutako mozioarekin, eta nahiz eta, osea, zelan, azkenien, Ehunekoak bai etortzen ziren gaur, hori ez aldatzeko, proposatzen dugu erabaki hartzea, premiazko mozio bat, hau onartzeko. Eskerrik asko. Lehenengoz eta behin mozio horren urgentzia bozkatu egin beharko litzateke. Hau azaldu dugu lehen, bozeramaileen batzorde bat, konbokatu dugu, 15 minutu lehenago, eta azaldu dugu apur bat, así que bozkatzera pasatuko gara. Urgentziaren alde, EH Bildu eta Eusko Alderdi Jeltzalea aldeko botoak, aurka edo kontra, Alderdi Sozialista eta Alderdi Popularra kontra, eta abstentzioak, Herriaren Eskubidea abstenitu egiten da, beraz, urgentzia onartuta gelditzen da, eta orduan urgentziazko mozio hori izango dugu, baina ez dakit ondo azalduta gelditu dan, Ehun elkarteak, arratsalde on eta ongi etorri, aprobetxatzen dut orain, lehen ez dugulako eduki aukera zuei ongi etorria emateko. Ongi etorri, azaldu nahi deutsuaguna danoi, da lehenengoz eta behin, zuek aurkeztutako mozioari aukera emon nahi deutsagu, zuek, aurkeztuko duzue mozio hori, eta gero urgentziaz aurkeztutako mozioa azalduko da, bale? Lehenengo zuek egingo dozue zuen azalpena, gero, urgentziaz aurkeztu dan, testu alternatibo hori azaldu egingo da, ondoren eztabaida irekiko dugu, eta gero bozkatzera pasatu aurretik, zuek edukiko duzue barriro hitza, zuek bukatzeko nolabait zuen txandarekin. Lehenengoko txandan orientatiboki 5 minutuko epea daukazue, apur bat pasatzen bazarete ez da ezer gertatzen, bale? Baina gutxi gora behera 5 minutu izango dira. Gero, guk, bueno, edo aurkeztuko da beste testu alternatibo hori, eztabaida irekiko da, eta bigarren txanda izango duzu naia bukatzeko eta bozkatzera pasatu aurretik gutxi gora beherako 3 minutukoa izango da. Beno, ez zaitut aurkeztu, Unai Apaolaza Amenabar daukagu Ehun elkartetik, ordezkari gisa, eta Unai zurea da hitza, eskerrik asko. Bale, bueno, lehenik eta behin eskerrik asko, hemen aukera emateagatik, hemen gure mozio hau azaltzeko. Eta, bueno, ingo duena izango da, lehenik eta behin pixka bat mozio horren testuingurua azaldu eta gero eskari konkretu bat egin. Eta hori izango da nire aurreneko interbentzioaren eskematxoa edo. Bai, bueno, ehun mugimendua orain dela 5 urte hasi izan, eta batez ere hasi izan konstatazio batetik abiatuz. Eta zein zan konstatazio hori? Ba, konstatazio hori izan, ez Espainian da ez Frantzian, autodeterminazio eskubidea edo erabakitzeko eskubidea ez zigutela sekula onartuko, ezta? Eta horrek desesperaziora eman beharrean, eraman gintuen beste leku batera, hau da. Ja, pentsatu beharko genituen estrategiak, hau da, Euskal Republikara iristeko estrategiak, hankak beste orube hortan jarrita, ezta? Eta horrekin bueltaka hasi ginen pixka bat, guk burujabetza iraultza deitzen diogun horri, bueltaka, ezta? Eta burujabetza iraultza gauza sinplea da. Burujabetza iraultzak esaten duena da, edo teorizatu genuena, eta gero praktikara ematen saiatu ginena, guk burujabetza batzuk baditugula pluralean, patriarkatuan, kapitalismoan, Espainia eta Frantzian besteak beste bizi garelako, burujabetza horiek lapurtuak izan zaizkigula, eta alperra dala, burujabetza horiek lapurtu dizkigutenei, eta gure burujabetzak pribilegio bilakatu dituzten horieri, mesedez burujabetza horiek eman diezazkigutela eskatzea, ez da? Pixkat gogoeta horrekin bueltaka, eta orduan esan genuen, ez, guk burujabetza gurea dira, esparru diferente askotan, izan daiteke hizkuntzaren esparruan, lan esparruan, edo autodeterminazioen esparruan, izan, guk burujabetza horiek praktikara eramango ditugu, inorri baimenik eskatu gabe, ez? Hori da gutxi gora behera burujabetza iraultzaren espiritua edo, ez? Eta, horri jarraituz, 5 urte hauetan egin ditugu ekintza diferente asko, bai hizkuntzaren alorrean, bai migranteekin, esparru askotan, ez da? Bai etxebizitzaren kontuarekin ere bai, eta, orain dela urte bete, seguraski gogoratuko zeate, Plentzian, hemen sartu dugun bezalako mozio bat, erregistratu genuen, hori maiatza bukaera aldea izan zen, eta bertako plenoak onartu zuen. Mozio horrek ze bereizgarri ditu? Bat, eskubideetan zentratzen da, hau da, Euskal Herrian bizi garen guztiok, hau da, guztiok, azpimarratzen dut, eskubide berak ditugu, eskubide berak izan behar ditugu, eta eskubide horiek, bete ahal izateko derrigorrezko daukagu Euskal Errepublika bat. Espainian da Frantzian eskubide horiek, eskubide eta, horiek bermatzea ezinezkoa da, bai? Gu hortara iristen ginen. Eta, beraz, bigarren puntua, eta da puntu erabat demokratikoa, udaletxe honek hala nahi baldin badu, udaletxe hau Euskal Errepublikako parte deklaratzen da, bai? Da ariketa demokratiko, izugarri bat, bai? Guk uste dugu, gainera, batez ere hori izan daitekela, jakintzazue beste 101 udaletxetan erregistratu dugula azken hilabete honetan, Durangoz aparte, bai, beste ehunetan, Durangokin 101garrena, orduan plenora iristen joango dira mozio hauek, eta guk uste duguna hori izan daitekela, nolabaiteko bide bat nora? Euskal Errepublikara eraman gaitzakena. Zergatik? Polarizazioa sortzen duelako, nolabaiteko, oinarri, independistan eta haratago ere bai, nolabaiteko, ilusio bat, eta derrigorrezkoa dugu. Zergatik? Inkestei begiratzen baldin badiogu, denok ikusten dugu, independentzia nahia jaisten ari dela, ezta? Jaisten ari dela, eta pentsatzen dugu bide bat behar duela Euskal Errepublikanismoak, eskubideen aldeko mugimenduak, eta bide hori, derrigor, horrelako zerbait izan beharko litzatekeela. Beraz, eskari konkretua, eskatzen dizuegu, mozioa aurrera ateratzeko, eskubideen alde, denon eskubideen alde, eta bat, Euskal Errepublikaren alde. Hori da egiten dugun, ehunetikan egiten dugun eskari konkretua, bai? Listo. Eskerrik asko Unai azalpen guztiengatik, eta orain, testu alternatiboa aurkeztuko da, Eusko Alderdi Jeltzalea, aurrera. Arrastion, testu alternatibo bat aurkeztu dugu eta honako hau da. Euskal Autogobernua eta Euskadiren eta Espainiako estatuaren arteko harreman estatus politiko berria. Udalak dira herritarrengandik gertuen dauden erakundeak. Gure erantzukizuna da beste erakundeekin batera gure biztanleriaren eskubide politikoak, kulturalak, linguistikoak, sozialak eta ekonomikoak bermatzea. Horretarako guztiz funtsezkoa da estatus berri baterantz pausuak ematea, aldebikotasunean eta erabakitze eskubidean oinarrituta. Horrexegatik, Durangoko Udalak lehenengo puntuan berresten du Euskal Autogobernua eguneratzeak, barnean hartu behar duela gure eskumenak berritzea eta euskal gizartearen egungo eskaera eta beharretara egokitzea. Euskal Autogobernua mugatzen duten eskumen oinarriak birplanteatzea alderdi hauek aldatzeko. Egungo estatutua osorik egikaritu dadila, esperientzia autonomikoan murriztutako autogobernua berreskuratzea eta eskumenen kuantuma areagotzea. Indarrean dagoen estatutuan aurreikusitako eskumen guztiei dagokionez eta eskuduntzen katalogo propioan sartzea, Euskal Herritarren eskubide politiko, ekonomiko, sozial, linguistiko eta kulturalak bermatzeko beharrezko eskumen guztiak. 2. Uste du Euskadiren eta Espainiako estatuaren arteko harreman estatus politiko berriak elementu berezi eta zentraltzat hartu beharko dituela honako hauek. Euskadi naziotzat aitortzea. Aitorpen horrek euskal gizartean oso partekatua den nazio bateko kide izatearen zentzua jasoko du. Aniztasuna errespetatzea. Instituzionalizazioak errespetatu eta aitortu egin behar ditu kidetze sentimentu batzuk zein besteak. Erabakitzeko eskubidea. Euskal Herriaren eskubide historikoak erabat gauzatzea. Autogobernuaren adierazpen instituzional gisa, demokratikoki adierazitako herritasun askea erabakitzeko eskubidearen bidez azaleratzen da. Aldebikotasuna. Euskal Herriaren eta estatuaren arteko harremanek aldebikoak izan beharko dute. Elkarren arteko aitorpenean oinarrituko da eta berezko gaien berezitasunak babesteko eskumen eta beharrezko tresnak izango ditu. Hori horrela izan dadin, ziurtatzeko errespetu instituzionalean oinarritutako berme sistema egikaritzea funtsezkoa izango da. Eta azkenik, egungo gobernuak gainditu egin behar du Euskadi estatua esparrua. Hala lortuko baitu Euskadiren ahotsa bermatzea Europako erakundeetan eskumen propiotzat aitortzen zaizkion gai guztietan. Eskerrik asko, orain eztabaida irekiko dugu, ohiko txandekin, eta eztabaida bukatzen denean eta bozketara pasatu aurretik berriz ere emango dizuegu zuei hitza, bai? Orduan hasiko gara Alderdi Popularrarekin, García jauna, zurea da hitza. Eskerrik asko, alkate andrea. Lehenengo eta behin esan nahi eta behar dut, nire bozka ez da bakarrik ezezkoa. Nire bozka indar indarrez ezezkoa da. Quería decir que mi voto no va a ser simplemente negativo a esta propuesta, sino que va a ser un voto negativo enérgico, rotundo, handiena, el mayor voto negativo que se puede tener en algo que rompe la convivencia, como ha pasado en Cataluña, algo totalmente anacrónico, algo que según todas las encuestas apoya exclusivamente en estos momentos el 13% de los vascos, negando incluso el derecho histórico, y ahí le respondo a la portavoz del PNV de los vascos, a ser españoles más que ningún otro pueblo, más que ningunos otros ciudadanos en el conjunto de España. En primer lugar, empezaré centrándonos en lo que ha pasado en Cataluña. Me parece una irresponsabilidad total y absoluta que alguien pueda plantear esta cuestión de proclamar una república vasca independiente, algo que sería un chiste si no fuese por la gravedad que ha supuesto este planteamiento en Cataluña, rompiendo la convivencia entre los catalanes y de los catalanes con el resto de españoles, lo que ha supuesto en las familias, en la sociedad, en el empleo, en la economía en Cataluña, y querer trasladar esa cizaña aquí a nuestra sociedad hoy en día, con lo que ha pasado la sociedad vasca por culpa de ese fanatismo separatista independentista. Aquí en Durango, por ese fanatismo, han sido asesinadas 13 personas. Por eso es tan grave volver a resurgir ese fantasma. Aquí, delante del ayuntamiento, han sido asesinados 3 policías nacionales por la independencia de Euskal Herria. Ha sido asesinado un poco más adelante, si nos asomamos al balcón, un guardia civil. Y ahí abajo, cerca de Santa María, ha sido asesinado un concejal del Partido Popular, que allí tenéis una placa, y un policía municipal. Solamente en lo que alcanza la vista desde donde nos encontramos ahora, fruto de ese fanatismo independentista y separatista que en este momento es más grave aún, después de ver en las carnes del vecino lo que ha pasado, lo que ha pasado en Cataluña, traer aquí al pleno, no solo al pleno de Durango, sino a 101 ayuntamientos. No puede haber cuestión más irresponsable. Yo planteé, de hecho, no haberlo incluido ni siquiera en el orden del día, porque no es una cuestión municipal, no es una cuestión que influya ni intervenga a los durangueses para nada, y por lo tanto, para mi entender, no debería haberse ni tramitado. Hacer perder el tiempo a 21 concejales del Ayuntamiento de Durango, a miles de concejales vais a hacer perder el tiempo con vuestro planteamiento. Yo os miro a los ojos y os veo, y veo vascos orgullosos, pero también veo españoles, Veo personas que hablan euskera que también hablan castellano. Veo personas que ponen su DNI Guipúzcoa, Vizcaya, Araba, Nafarroa, pero también pone España, porque todo es compatible y, por lo tanto, plantear eso en el Ayuntamiento de Durango y en 101 ayuntamientos me parece una total y absoluta irresponsabilidad. Una irresponsabilidad que acabo como empecé, hablando de los derechos históricos de los vascos más que ningunos otros a ser españoles. Y es que sentiría vergüenza de vosotros, vuestros antepasados, vuestros abuelos, bisabuelos, tatarabuelos y personas orgullosas, vascos orgullosos, como Blas de Lezo, como Juan Sebastián Elcano, como Urdaneta, como Legazpi, como Recalde, como Barandica, como Oquendo, como Arbolancha, como Gardoqui, como Bruno Mauricio de Zabala, fundador de Montevideo, durangués, orgulloso vasco y orgulloso español, como Álava, como Bertendona, como Olaeta, como Juan de Garay, como Lezcano, como Salazar, como Zubiaur, como Ugalde, como Gaztañeta, como Mazarredo, como Salcedo. Algunos pensaban que estoy hablando de calles de los municipios vascos, pero es que son calles efectivamente de personas que han sido vascos y españoles orgullosos que han contribuido a la España actual y que han contribuido a que en el mundo hablen nuestro idioma, uno de nuestros idiomas, porque además de ser el castellano, el idioma español, también el euskera es un idioma español y, como digo yo, más español incluso que el castellano, que es fruto de la unión del latín con el euskera. De hecho, los primeros textos escritos en euskera y en castellano aparecen juntos y el roce del latín con el euskera es lo que genera el castellano. Aquí en Euskadi también es otro idioma propio de nosotros y, por lo tanto, que hayan influido tantos y tantos vascos en que haya 400 millones de almas en el mundo hoy en día que tengan nuestras creencias, nuestra cultura, nuestro idioma, nuestros nombres y nuestros apellidos, y sean vascos, es para estar orgullosos. Y terminaré poniendo dos ejemplos concretos de hoy en día y en las cuales los vascos podemos estar muy orgullosos y que demuestran cuando el conjunto de los españoles estamos unidos somos más y más fuertes y salimos ganando todos. Y uno es el mejor sistema de trasplantes del mundo, es el Sistema Nacional de Trasplantes, que es del conjunto de España. Y otra es, hace escasos días hemos visto cómo el mejor equipo deportivo en la historia del mundo y en la historia de España, la selección española, de nuevo ha conseguido otro nuevo éxito gracias a la intervención de los vascos. Son dos simples ejemplos, pero que demuestran cómo unidos somos mejores. Y por lo tanto, considero que esa iniciativa que se ha planteado hoy aquí, que se lleva a 101 ayuntamientos de forma tan irresponsable, es sumamente perjudicial, es sembrar cizaña, es anacrónica y es algo que desde el Partido Popular vamos a votar rotundamente en contra y que vamos a argumentar una y otra vez sin dejar de cansarnos, alto y claro. Lo hicimos cuando algunos pretendían incluso acabar con nuestra voz con el uso de la violencia, ¿cómo no lo vamos a hacer hoy en día? Y quiero poner de manifiesto que la irresponsabilidad que ha pasado en Cataluña creo que es suficiente como para tratar que ahora aquí, en nuestra querida tierra vasca, se vuelva a un proceso similar al que ha causado tanto mal en Cataluña y tanto mal en el conjunto de España. Por lo tanto, insisto, pido que se retire esa cuestión, que ni siquiera se vote, que ni siquiera se debata. Ya hoy aquí sí, pero en el resto de ayuntamientos donde tenéis pensado llevarla a cabo. Porque os miro a los ojos e insisto, veo vascos orgullosos, pero también veo españoles que deberían de estar orgullosos de serlo tanto como vascos. Gracias. Eskerrik asko, García jauna, Herriaren Eskubidea, zurea da hitza, aurrera. Bai, arratsalde on. Bueno, desde Herriaren Eskubidea Independiente siempre hemos defendido el derecho de la gente a participar en la política y en las decisiones, y más aún en las decisiones que son tan importantes como estas, y nuestro compromiso va a seguir defendiendo el derecho de la ciudadanía a seguir participando y a seguir tomando decisiones sobre su futuro. Mila esker. Eskerrik asko, Alderdi Sozialista, aurrera. Bai. Bueno, el Partido Socialista va a votar no, creo que a nadie le sorprende. Probablemente otros votos que vaya a haber hoy frente a esta moción sorprenderán bastantes más que el voto del Partido Socialista hoy, y vamos a votar que no porque todo lo que suponga división y confrontación entre vascas y vascos, pues siempre vamos a estar en contra de ello, porque quienes promueven hoy estas iniciativas en plural, porque hay dos, para su debate en este pleno, pues demuestran, por un lado, el alto grado de desconexión que tienen con la ciudadanía vasca, y no porque lo diga ni la portavoz del Partido Socialista en Euskadi ni el Partido Socialista, sino por los últimos estudios demoscópicos realizados en Euskadi. En segundo lugar, porque demuestran el desconocimiento total del marco institucional. Si de verdad quieren que este debate tenga consecuencias políticas y jurídicas, pues llévenlo a otro sitio, porque aquí lo único que contribuyen es ahondar en la división de las fuerzas políticas que componemos esta institución y, por ende, nos aleja de lo que de verdad debería ser el objetivo de la política útil, de la política municipal. En tercer lugar, demuestra el desconocimiento de las amenazas derivadas del escenario internacional, porque desenfoca nuestros esfuerzos para combatir las verdaderas amenazas que tenemos hoy en día. Y esas amenazas hoy en día es el auge de los populismos y de la extrema derecha, que están animando las derivas autoritarias en muchos países y que suponen un riesgo no solo para nuestros derechos y libertades, sino porque ponen en riesgo el futuro de nuestra educación, de la sanidad, del empleo e incluso de nuestras democracias. Y este escenario en el que nos movemos, que es un escenario de gran complejidad y de emergencia, desgraciadamente vemos con preocupación que en Euskadi algunos partidos políticos, algunos movimientos están empeñados en ignorar y en dar la espalda a estas amenazas y a los cambios que vienen y que, dependiendo de qué hagamos, irán en una dirección o en la contraria. Hay organizaciones y formaciones políticas que están empeñados en aislarse en el mismo raca-raca que nos ofrecen desde hace 20 años, nuevo estatus político, independencia o República Vasca. Póngale la denominación que quieran, una Euskadi más independiente, cuando el mundo va por unos derroteros totalmente distintos. Y la forma de enfrentarnos a este riesgo global no es aislarse, no es parcelar, no es dividir, es sumarnos a otros que comparten el mismo modelo de sociedad, de humanidad y de civilización. Porque ya lo ha dicho el portavoz del Partido Popular, cuando en nuestra historia más reciente hemos tenido, no lejos de aquí, un experimento de secesión y declaración unilateral de independencia en Cataluña, que a lo único que nos ha llevado ha sido a una fractura social y al empobrecimiento como sociedad, en ese espejo no es al que aspira a mirarse la sociedad vasca. El PS de Durango y el PS en general defendemos un modelo de país pensado para el consenso, un modelo abierto que pretende definir espacios para el entendimiento y para estimular el diálogo y el debate del conjunto de las fuerzas políticas, porque, por suerte, la política pudo al terror un 20 de octubre del 2011. Queremos construir el futuro de la sociedad vasca reforzando nuestras instituciones de autogobierno en el marco de la España plural y de la Unión Europea. Entendemos el autogobierno como la herramienta más adecuada para organizar la convivencia en sociedades plurales, asegurar el respeto a los rasgos diferenciales de las mismas y gestionar los servicios públicos para garantizar los derechos sociales. En este marco nos encontrarán a los y las socialistas vascos, no en ensoñaciones rupturistas que lo único que hacen es debilitarnos como sociedad. Porque es que además, si ni vosotros mismos los que hoy venís a presentar esta moción os la creéis, porque no es porque lo diga yo, por lo que he leído, surgisteis en el 2019 y parece que os estáis disolviendo. Por tanto, si ni vosotros mismos parece que creéis en ello, ¿cómo nos vais a hacer a los demás o al resto de la gente que os siga? Respecto a la moción alternativa, poco más que decir. Que el PNV le haga el juego a EH Bildu, pues está muy bien. Recordar que las dos veces que el Partido Nacionalista Vasco y el PSE han votado diferente en este pleno, en esta legislatura, ha sido las dos veces que el Partido Nacionalista Vasco ha decidido sumarse a EH Bildu. EH Bildu, pues nada, ayer Otegi con Puigdemont, hoy con el PNV, ya sabemos cuál es vuestro frente común, preferís la identidad. Mientras el resto de partidos políticos sigáis peleándoos, preocupándoos por estas cosas, pues el Partido Socialista estaremos con lo que de verdad le preocupa a la gente, porque frente al derecho a decidir y a la división, nosotros defenderemos el derecho a convivir, a la convivencia, que es lo que hemos hecho siempre. Eskerrik asko. Eskerrik asko, EH Bilduren txanda, bai, aurrera, zurea da hitza. Aupa, arratsaldeon. Bueno, apur bat arraroa egiten zait, ez dakit oso ondo edo eztabaida honetan parte hartu, edo bueno, zuen proposamenaren inguruko balorazioak egin. Orduen bigarrena egingo dut, batez ere ez dudalako sortzen ari den eztabaidan pertsona konkretu batzueri fokua jarri telebistan. Vale, aitortu behar dut, edo dugu, mozioak harritu gaituela, orokorrean, bueno, mozioan, dokumentazioarekin batera jaso genuen, eta gero prentsan irakurri dugu, apur bat mozioaren zentzua, berrian eta goizeko zure elkarrizketa uste dute izan dela Euskadi Irratian. Eta, bueno, orain arte Durangon ez dugulako mugimendu honen inguruko berririk izan, eta mozio honen inguruko ere hartu emonik izan, edo, bueno, jakinda alderdi independentista garela, bueno, arraroa egin zaigu egiteko modua, gainera apur bat Durango de repente foko mediatiko baten agertzeak ere, apur bat mugitu gaitu. Hori formaren inguruan. Eta edukiaren inguruan, nahiz eta helburuak uste dugu partekatzen ditugula, Uste dugu bidea ezin dela hutsean egin, edo helburuetara nola helduko garen, ez dakit, horrelako pertiga jauzi batekin, ba, ezin dela planteatu inongo bide orririk gabe. Horregatik, bueno, EH Bildun badugu prozesu independentista garatzeko eta Euskal Herria beste eszenatoki batera eramateko bide orri bat, azkeneko gure kongresuko ponentzia politikoan ageri dena, aukera izango zenuten irakurtzeko, baina hala ere, uste dugu bai, elkartegintzatik eta orokorrean, jendarteko antolakuntza ezberdinetatik, aportazioak, beti ongi etorriak direla, hau baita ere. Saiatu gara, ekimen honi bide ematen, abstraktuan Euskal Errepublika bat garela aldarrikatzetik, apur bat, gure ustez une honetan ez diolako prozesuari ekarpenik egiten, lurreratzera. Lurreratzeko 5 puntu hartu ditugu oinarritzat, adostasun hori bilatzeko, nazio aitortza, aniztasunaren errespetua, erabakitzeko eskubidea, aldebiko harremana estatuekin eta ahots propioa Europan. Apur bat hor oinarritzen dira, helen, EAJk aurkeztu duen, mozioaren, puntuak, eta puntu honetan oinarritutako, adostasun bat, bueno, lortzen saiatu gara eta lortu dugu. Orduan, bueno, ez dakit, guk, gehiengoen eraikuntzan, lanean jarraitzeko asmoa daukagu eta bide horretan, nahiz eta, ez ehun bezala igual, baina norbanako bezala ere, eskua luzatzen dizuegu elkarlanerako aurrerantzean. Eskerrik asko, lehenengoko ronda hau bukatzeko Euskal Alderdi Jeltzalea, aurrera. Lehenengo esan, mozioa erregistratu zan momentu berdinean, alderdi guztietara bidali zala, eta orain bai, gure testua. Eusko Alderdi Jeltzalea garen heinean, harrotasunez esan daikegu, Sabino Arana izan zala lehena Euskal Nazioa bere sei lurraldeakaz errebindikatzen. Horrexegatik jarri eutsan izena errealitate politiko barriari, Euskadi. Bandera bat sortu ere, Euskal Herriaren ikurra, erakunde politiko gisa ikurriña. Eta abertzale deitu eutsien kausa politiko nazional bakarra dugula defendatzen dugunoi, Euskal Herrikoa. Beraz, gaur dagokigun gaiaren harira lehenengo eta behin esan gura neuke guztiz ados gaudela Ehun elkarteko hasierako adierazpenagaz. Udalak dira herritarrengandik gertuen dauden erakundeak. Horrexegatik, hainbat ekimen martxan jarri doguz Durangoko udalean. Batik bat, auzoetara bisita eta prozesu parte hartzaileak. Gobernuan sartu ginenetik gure estiloa jarri nahi izan dugu. Herritarrak une oro entzuten eta artatzen, bai udaletxean bertan, bai prozesu parte hartzaileetan, bai auzoak bisitatu eta bertaratutako herritarrekin banan-banan hitz egin, euren kexak eta iradokizunak apuntau eta kontuan hartuz. Euskadiren herritarron interesak, beharrizanak eta eskubideak defendatzearekin bat gatoz. Baita gure nortasun propioaren defentsarekin ere. Aldiz, zuon ikuspegi eta estrategiak zeharo desberdinak dira. Zuona alde bakarrekoa eta zentzu absolutu eta erradikala. Gurea, elkarrizketen, negoziazioaren, akordioen eta aniztasunaren aldekoa. Guk danontzako gobernatzen duguleko. Are gehiago, gizartearen sektore desberdinak barne hartzen dauzan proiektu nazional batean lan egiten dugu guk, herritar guztiek kontuan hartuta. Bestalde, EAJ akordioen alde gauz, maila guztietan, bai, udal mailan ere. Aliantzetan eta lankidetzan sinisten dugu, beste indar politiko, elkarte eta mugimendu batzugaz. Horren baitan, esaera zahar batek esaten dau, bakarrik bazabiltz azkarrago joango zara, lagunduta bazabiltz urrunago iritsiko zara. Gure jarrera estatuaren errealitate plurinazionala onartzean oinarritzen da. Estatutu itun barri bat onartuta. Itun barri bat kontzertu ekonomikoaren ereduan oinarrituta. Autogobernuan, bizikidetzan eta ongizatean hazteko aukera emongo deuskuna. Horretarako EAJk Espainiar gobernuarekin adostu dau Euskadiren autogobernua, aitorpen nazionala, euskal eskumenen babesa eta aldebikotasunean eta foraltasunean oinarritutako berme sistemari buruz negoziatzeko eta adosteko konpromisoa. Halaber, instantzia gorenetan eman behar den eztabaida da hori, udala ez baita horri buruz eztabaidatzeko foro egokia. EAJk betidanik lan egin dau autogobernua defendatuz, euskal erakundeak indartuz, autonomia handiagoa sustatzeko eta hitzartutako transferentziak gureganatzerakoan tematzen jarraituko dugun lez. Primum vivere diede filosofari, gauza abstraktuetan pentsau aurretik bizitzako arazo errealak eta zehatzak konpondu behar diez. Azkenik, elkarrizketa batean galdetu eutsuen praktikan ze ondorio ekarriko lituzkeen ehuneko mozioa bai udalaren funtzionamenduan bai herritarrengan. Zu zeu, Unai, erantzun zendun gauza handirik ez, arlo simbolikoan bakarrik. Eta Durangoko gobernu taldea durangarrentzako lan egiten dauenez, euren ongizatea bermatzeko ekimen errealak gauzatzen dihardu. Argitu nahiko nuke be, zuokaz telefonoz harremanetan jartzen saiatu garela, baina ez dugu erantzunik jaso. Ez dakigu gugaz harremanetan jarri zarienik, baina duela egun batzuk elkarrizketa batean esan zenduan lez. EAJkook herrigintzatik aberrigintza lantzen dihardugulako. Eskerrik asko, honekin lehenengoko ronda bukatzen da, ez dakit bigarren ronda beharrezkoa ikusten dan, Alderdi Popularra, bai? Zurea da hitza, Sí, solo matizar que Sabino Arana publicó que los vascos debían buscar su felicidad dentro de la nación española. Estas fueron las últimas declaraciones de Sabino Arana y además están escritas de su puño y letra, confirmadas por varios periodistas que le visitaron ante el cambio y el giro en sus planteamientos ideológicos. Así que, todos podemos poner ejemplos, como por ejemplo don Miguel de Unamuno, que decía yo soy vasco, por lo tanto doblemente español, o decía también que todas las batallas donde fue necesario defender a España fueron los vascos. Y además no nos llevaron, fuimos como vascos y como españoles. O lo que dijo Blas de Lezo, dile a mis hijos que morí como un buen vasco, defendiendo la integridad de España y de su imperio. Frases verídicas, ilustres y ejemplos de vascos que han aportado a nuestra historia propia como vascos e, insisto, al conjunto de la historia de España. A estos señores no les vale la proclamación de la República, pero si ya la hemos tenido aquí al lado. Claro, no les vale porque fue en Eibar la República, pero fue la República Española. Eso no les vale. A ustedes eso de República, monarquía, les da exactamente igual. Solo aspiran a separar, a poner fronteras donde no las hay, en una Europa y en una España que buscamos cada vez más unidad, buscar todo lo que tenemos en común, y ustedes buscan poner fronteras donde no las hay, buscan dividir, buscan separar, buscan confrontar, buscan algo totalmente negativo y que además tiene repercusiones, y repercusiones graves y problemáticas y preocupantes, y por eso son pasos en el sentido contrario, porque el hecho de buscar la separación, la ruptura, romper el marco constitucional, la estabilidad legal, es algo que espanta las inversiones, espanta a las empresas que generan empleo, que generan puestos de trabajo, hace que muchas de nuestras empresas se marchen a otros lugares, empresas e inversiones que pudiesen venir aquí no vengan y se vayan a otros lugares, porque esa inestabilidad del marco jurídico es lo que espanta, y espantó a las empresas en el Brexit del Reino Unido cuando salió de la Unión Europea, también ha espantado a las empresas en Cataluña cuando han buscado esa división, esa separación, y también impide que hoy en día, por culpa de partidos como Bildu y de propuestas y mociones como la que traen ustedes aquí, se genere una atmósfera en Euskadi que no es la más propicia a atraer inversiones, a atraer empresas, a generar empleo y a evitar que nuestros jóvenes mejor preparados se marchen de nuestra tierra cada vez más y que nuestra industria ya no crezca, sino que decrezca, porque se plantea y se está con esa espada de Damocles permanente siempre de la independencia y con esa matraca de la independencia que hasta Sabino Arana rechazó al final, dándose cuenta del despropósito que había defendido. Por lo tanto, insisto y termino como empecé, mi voto va a ser enérgicamente no a algo sumamente negativo para Euskadi y que el derecho de los vascos, derecho y obligación de los vascos, es a ser españoles más igual o más que cualquier otro español. De hecho, Vizcaya se unió voluntariamente, sus juntas generales votaron en 1341 a unirse al Reino de Castilla y, por lo tanto, aquí tenemos, insisto, más derecho quizás que otros, y eso sí forma parte de nuestros derechos históricos, del mismo modo que en 1486 la reina Isabel la Católica Juró los fueros de Vizcaya como señora de Vizcaya en Guernica y después se trasladó a escasos 40 metros de donde nos encontramos hoy aquí, a la casa del alcalde de Durango, al Palacio de Lariz, que lo tienen ahí ustedes, les invito cuando salgan de aquí para visitar y aprender de la historia de Durango, de la historia de Vizcaya y de la historia de Euskadi, el lugar donde estuvo la reina Isabel la Católica, que en esos momentos ya era señora de Vizcaya. Y esos son los derechos históricos que tenemos los vascos, que participamos en la toma de Granada, que nos unimos al resto de España antes que el Reino de Navarra y que, por lo tanto, insisto, si nos ponemos a hablar de la historia de los vascos, es un derecho y una obligación el ser españoles más que ningún otro. Por lo tanto, votaré que no, con conciencia, buscando lo mejor para los ciudadanos de hoy en día, buscando respetar las tradiciones históricas y los derechos históricos de los vascos, y no es otra que el derecho a ser españoles como el que más. Gracias. Eskerrik asko, García jauna, Herriaren Eskubideatik, ez, Alderdi Sozialista ez, EH Bildutik bai, aurrera. Bueno, ez, gonbidapen bat uste dugu, hori gehiengoen eraikuntzan, polarizazioak leku bat izan behar duela, nuke nahi gure artean izatea, beraz, berriz ere prozesu honetan, eskua luzatzea eta lanean elkarrekin aritzeko, hori, ahalegina egitea denon partetik. Eta bukatzeko Eusko Alderdi Jeltzalea, zurea da hitza. Bakarrik laburbilduz, EAJak lidergo historikoa. 130 urtez Euskal Nazioaren eraikuntza gidatu dauen erakunde politiko gisa aurkezten gara. Herriaren borondatera egokitzea. Euskal Herriak une bakotxean daukaguzan nahiekin bat egiteko eta irtenbide errealista eta pragmatikoak proponiduteko ahalegina azpimarratu dau alderdiak. Autogobernuaren lorpenak, EAJak autogobernu mailak eta hori gauzatzeko erakundeak lortzeko lanean dihardu. Gizarte garapenari lotutako eredu ekonomiko baten garapenean erakusten dana. Subiranotasunaren nahia. Alderdiak berretsi egiten dau euskal nazioaren soberanotasun osoa eta erabakitzeko eskubidea lortu gura dogule. Itunaren bidea. Alde bakarreko bidea baztertzen dugu eta estatuagaz negoziatzea defendatzen dugu. Nazio aitorpenean eta erabakitzeko eskubidean oinarritutako estatus politiko berri bat lortzeko. Euskal lurraldeei dagozkien eskubide historikoak eguneratzea defendatzen dugu, estatuagaz egindako itun baten bidez. Eta azkenik estatus politiko berria, estatus berri bat proponiduten da, aldebikotasun politikoa bermatzeko, eskubide historikoak eguneratzeko eta euskal autogobernua zabaltzeko. Biztanleriaren eskubide politikoak, kulturalak, linguistikoak, sozialak eta ekonomikoak bermatzearen garrantzia azpimarratzen dauena. Eta barkatu, azkenik hau bai, etengabeko konpromisoa. Horretan sinisten dau EAJak. Eta horregaitik jarraituko dugu lanean. Eskerrik asko, eta orain bozkatzera pasatu aurretik, Apaolaza jauna, zurea da hitza. Eskerrik asko. Bueno, badirudi hemen batzuk ez dutela irakurri mozioa eta esan dian guztiak ere, ez? Bueno, guk, hau ez da euskaldun espainolen kontu bat, hau ez da eskubidea zapaltzearen kontu bat, justo alderantziz guk Euskal Herria justifikatzen dugu, Euskal Herrian bizi garen guztiok eskubide berak izan ditzagun, bai? Beraz, aurretikan irakurtzea eskertuko nizueke eta ez bakoitza bere orain dela 30 urteko monsergeekin etortzea, bai? Hau esan da, bale, ordezko mozioa edo urgentziazko mozioa uste dela, ez, sartu duzutena. Bale, guk uste dugu, eta barkatu esatea, ez, baina oraindik karlista txiki batzuk gerala, hau da, aldebikotasun huts hori, ze gu ez gaude aldebikotasunen kontra, gu ere aldebikotasun alde bagaude, guk esaten duguna aldebikotasuna eta alde bakartasuna biak erabili behar direla. Gaur gaurkoz Euskal Errepublikanismoak edo baten alde bakarrik egiten du, hau da, aldebikotasun hutsaren alde. Aldebikotasun hutsa zer dauka? Pentsatzea Espainiak errespetatu behar dituela gure, ez dakit, foruak, nazioa gerala, beraz ez dakit zer errespetatu behar digula. Hori da hilda dagoen estrategia bat. Eta ez da nik esaten dutelako. Guk kalera irtetzen baldin bagera eta galdetzen baldin badiogu edonori, zuk pentsatzen duzu Espainiak onartuko digula sekula edo Frantziak, autodeterminazio eskubidea, ez independismoa bakarrik. Gehiengo zabal batek esango luke ezetz. Beraz, hor oinarritzen diran estrategia guztiak hildako estrategiak dira, eta zein da horko demostrazioa? Independismoa jaisten ari dela. Bai, erreferentzia nagusiak, independismoa erreferentzia nagusiek esaten baldin badute aukera leihoa dagola, Espainian posible dauta bestea, eta jendeak ez badu sinisten, Desilusioa sortzen da, bai? Desilusioa sortzen da, eta beraz, jendea desengantzatu egiten da, eta independentismoa bera dijoa, inkestak hor daude. Eta orduan, guk proposatzen duguna da, horri buelta emateko bide bat. Eztabaidagarria izan daitekena, bestera bat egin daitekena, tempusak bestera bat egin daitezkenak, noski, noski. Baina horrek ilusioa sortu dezake, herritarrak erakundeak batera, bai? Eskubideak eskatuz, demokrazian sakonduz, hori da eskatzen duguna. Ez duzute ikusten, beste bide bat, guk inora ez dijoan beste bide bat nahiago duzute, pues bueno, hori bakoitzak ikusi dezala. Eta bukatzeko, guk mozioa sartu genuen, ez genuen espero horren azkar sartuko zenik, pleno batean, ez genuen espero, guretzako sorpresa izan zen, eta lehengo astean mezua bialdu genituen, bai hemengo E A J-ari eta bai zueri ere bai. Erantzunik ez dugu jaso. Orduan, gu kontaktatzen saiatu gera batez ere, eta mezuan e-mailak hor daude, mezuetan jartzen zuena zan, plenoaren aurretik zuekin hitz egin duela, pixka bat gehiago azaltzeko, zabalago azaltzeko, erantzunik ez genuen jaso. Así que gu saiatu ginen kontaktatzen, baina ez dakit zer pasatu dan hor, bai? Eta berriro bukatzeko, mila esker, aukera emateagatik, eta listo, bai? Agur. Eskerrik asko, bueno, esatea, ez dugula jaso e-mailik, igual, korreo elektronikoak edo txarto egon dira, ez dugu horren berririk izan behintzat, baina bueno, hitz egiteko aukera izango dugu aurrerantzean be bai. Orain bai, bozkatzera pasatuko gara, gogoraraztea, lehenengoz eta behin, jatorrizko mozioa bozkatuko da, hau da, Ehun elkarteak, aurkeztutako mozioa bozkatuko da, eta ondoren testu alternatiboa bozkatuko dugu, bale? Beraz, Ehun elkarteak aurkeztutako mozioaren aldeko botoak, kontrako botoak, Eusko Alderdi Jeltzalea, Alderdi Sozialista, Alderdi Popularra kontrako botoak, abstentzioak, EH Bildu eta Herriaren Eskubidea abstenitu egiten dira. Orain, testu alternatiboaren aldeko botoak, Eusko Alderdi Jeltzalea eta EH Bildu, kontrako botoak, Alderdi Sozialista eta Alderdi Popularra kontra, eta abstentzioak, Herriaren Eskubidea abstenitu egiten da. Beraz, testu alternatiboa onartuta gelditzen da. Eskerrik asko berriro be bai, Ehun elkarteari hona etortzearren eta zuen proposamena aurkeztearren. Eta orain, 10. puntura pasatuko gara, erreguak eta galderak, eta ohikoa dan lez, lehenengoz eta behin, aurreko osoko bilkuratik pendiente ditugun galderak erantzungo doguz. Horretarako, lehenengoz eta behin, Escoto anderea, zurea da hitza. Neuk erantzungo diot, lehenengo P P-ari, Carlosek galdetu zuen, Durangon okupatuta dagoen pisu bategaitik, Mikeldi auzoan. Orduan, esan behar dizut, hori pisua zuk galdetzen duzuna, 25 urtetan, hutsik egon dala, jabetza ere herentzia batena da eta ez da egon argi orain dela gutxi arte. Orduan, baita polizia munizipalak eta baita ertzainak, legearen barruan, jokatu behar dabe, eta holako kasuetan legeak esaten dau, derrigortuta epaitegietara jo behar dala, eta epaitegietan, epaileak esango dauela zelan ahal dan desalojatu. Orduan gure partetik, posible izango bazen, gu lehenbailehen, ataratzea, okupa horiek, horrek ataratzeko alde gauz, baina legea holan da, eta kasu honetan, desokupatuta egon da hainbat urtetan, eta holan, jokatu behar da derrigorrez. Eta gero erantzungo diot be bai EH Bilduri, Periri, buruz, galdetu zenuela. Orduan, Iker Urkizak galdetu zuen si van a dejar caducar y no se van a defender los intereses de Durango y los durangarras, o si por el contrario se va a firmar antes el convenio. Esan behar dut, ja idatziz, erantzun dugula, prozedura hori etetzeko, eskari bat egin zen 2023an, uztailak 14an, eta udalari notifikatu egin zan, 2023 uztailak 18an. Orduan, epea, aurten bukatuko da, baina izango da uztailan, 18an, eta orduan, gure asmoa da jarraitzea konbenioarekin, adostea konbenio hori, Eta badakigu hori epea daukagula, eta orduan guk sinesten dugu, eta benetan pentsatzen dugu adostuko dugula lehen hau konbenioa, eta ez dala izango beharrezkoa hori eperaino heltzea. Eskerrik asko, jarraitzen dugu, Oceja anderea mesedez. Bai, arratsalde on. Bueno, yo contesto en el idioma en el que se han producido las preguntas. Había dos preguntas del Partido Popular. Una era respecto a los peajes de la autopista. Hace más de un año ya nos reunimos con el diputado del Departamento de Infraestructuras y Desarrollo Territorial de la Diputación Foral de Vizcaya y todo su equipo para tratar el tema de los peajes en Durango. Proponíamos una revisión de los peajes a nivel de todo Vizcaya con el objetivo de garantizar la equidad entre todos los municipios del territorio, siendo la respuesta de que de momento no estaba prevista esa revisión. Siendo esto así, desde el equipo de gobierno seguiremos trabajando y proponiendo alternativas para conseguir esta revisión. En cuanto a la pregunta de qué uso se pueden dar a los terrenos del tren, comentar que ya sabemos que estos terrenos no son municipales, son de ETS, y podemos hacer uso de ellos porque este equipo de gobierno consiguió que con ETS que nos cediera el uso de los mismos temporalmente durante 4 años, prorrogables a otros 4. Y para unas actividades de utilidad pública o interés público o social, para actividades lúdicas y o de promoción cultural concretas, como son las barracas de San Fausto, el Sesen Plaza de San Fausto, el traslado de las barracas que se colocan en Ezkurdi, un circo, la pista de hielo. Como vemos, el aparcamiento disuasorio no se menciona en el acuerdo, principalmente porque se considera que los aparcamientos disuasorios son aquellos que evitan la entrada de vehículos al centro, por lo que deben estar situados en las afueras y este no sería el caso. Y además es que justo debajo sabemos que hay un parking público a disposición de toda la ciudadanía. En cualquier caso, estando de acuerdo en que es un espacio interesante para todos y todas, nos comprometemos a analizar y valorar todas aquellas propuestas que queráis proponer para este ámbito. Y luego, en cuanto a la pregunta de H. Bildu sobre la Independencia Plaza y su nombre, comentar que la propuesta es la que ha resultado del proceso de parte hartuz. Hubo una votación y el resultado es el que prevalece. Nos reunimos con la asociación que presentó la queja y tras explicarles cómo había sido el proceso y cuál ha sido el resultado, nos han indicado que retiran su petición y, por tanto, la plaza se llamará Independencia Plaza y se tramitará como corresponda. Eskerrik asko, orain Sánchez andrea, aurrera. Arratsaldeon, nik euskaltegian izandako arazo teknikoei buruzko galdera erantzuteko txandi hartzen dut, ezta? Martxoan 11an, izan gendun batzordean udal euskaltegiko zuzendariak azaldu euskun, euskaltegiko arazo tekniko danak aspalditik konpondute zegoezala. Eta hori guztiak edozein trasladotan gertatzen da diezan arazoak izan likezala. Gainera, eratutako taldeei, eskolak emoteko espazioen erabilera eta harrerako mostradoreanen planifikazioa be zehatz mehatz, azaldu euskun. Eta oso argi itxi be, beti ahalegindu izan dirala bertako langileen eta ikasleen nahiak, helburuak eta ikasteko eta lan egiteko beharrezkoak diran baldintza duinak bermatzea. Eta hala egiten jarraituko dabela. Batzordean argi itxi izan be bai, Durangoko udal euskaltegian baldintzak betetzen direla eta beteko direla. Gero, espazioaren lagatzeari berriro be udal euskaltegiari buruz berbetan nabil, Ea eskainiko diran eraikin horren baliabideak herriari, Landako guraso elkarteari, auzo elkarteari, oin bai esan ginke euskaltegiko batzordean bertan be, taldeak behin guztiz eratute dagoazala, eta eskolak era egokian emoteko espazioen erabilera zehaztute dekiela. Orduen ja hasi geinke espazioak eskaintzen dozkuzan benetako aukerak zehazten eta horiek lagatzeko baldintzak zehazten eta elkarregaz adosten. Orduen hemen, laster baten deituko zaituegu alderdi guztiei, behin espazio horien, disponibilidadea zehatza zein dan eukin da, horiek zelan laga, ze baldintzatan, nortzuei eta abar lantzera. Eta nik justo eta amaitu egin dutela. Honegaz. Bai. Bukatzeko orduan, Txertu jauna, aurrera. Bai, ni arratsalde on denori eta Durango Kirolakei buruzko galdera entzunea emotxera noie. Eta bueno, esan beharra dago, bai, otsaileko asteburu horretan gertatutako gertaera, larria izan zala eta horrela jardun diogu eta ahalik eta erantzun hoberena emateko. Justo egun berean harremanetan jarri ginen familiekin, gertatutakoa ezagutzeko eta momentu horretatik aurrera, gertaera hori, ikertzen ibili gara eta, inplikatuak, beraien bertsioa emon dozkue eta egoera, aztertu dugu. Nire ustez eta guztiz zintzo esaten dut, gertaera ondo kudeatu dugula. Egoera hori berriro gerta ez dadin, esan beharra dago, hainbat erabaki hartu dugu zela, ez? Alde batetik, klubekin, pedagogia lana egiten gabiz eta egin behar dugula, konturatu gara eta horretan gabiltza. Esan beharra dago bai ezinbestekoa dela, danon parte hartze hori eta gertaerak, gertatu ez dadila, horretan, ipini behar dugu fokoa, ezta? Orduen, hori alde batetik, bestetik, Durango Kirolak be bai beste hainbat, neurri hartu dauz, ez? Adibidez, aldagelan, vinilo bat jarri dugu argi gelditzeko aldagela hori nori bideratuta dauen adierazteko, gero klubak, asteburuetako partiduen berri eman behar dozkue jakiteko, ze kanpoko talde datozen, aldagela bakoitza be bai, aukingo dau baimenduta ze klub sartuko dan, eta horrela aukingo dugu, aldagelen kontrol handia. Eta baita ere esan behar dugu, aldagela horietan, sarraiak aldatuko diezela, eta horrela bai giltzen eta arduradunen, kontrola izan behar dugula. Esan beharra dekot eta garrantzia ipintzen dut esaldi honetan dala gobernu talde honek, garrantzia ematen dutzela, kirol instalakuntza guztiak eremu seguru bat bihurtu eta izatea gure dugula. Eta horren adibide da, babesgune proiektua ipini dugula martxan, ez? Eta zer da babesgune proiektua? 2024an jarritako, proiektua da, eta proiektu honek, helburu nagusia da guztiok inplikatzen gaituen eta batzutan ikustezinak diren gai horrei, aurre egiteko, proiektua da, ezta? Landu egin dugu hainbat, klub, bueno, klub guztiekin, landu dugu, ez egin dugu 7 prestakuntza saio, eta martxotik abendura egin dugu lan hori, eta esan beharra dago, proiektu hori, jarraikortasuna dekola, ezta? Aipatu behar da, eta garrantzia eman behar dutxegu, Durangoko udala dala, abian jarri dauen, udal bakarretakoa. Eta beraz, horrek adierazten dau gure jarrera, gertaera honen aurrean. Zelan da, proiektu honek eta analisi honek, bai esaten dozku, gure kirol instalakuntzetan gerta daitekezela hainbat arrisku, eta, arrisku horiek detektatu eta aztertzen gauz, eta ahalik eta era eraginkorrenean, landuko doguz, gertaerak ez gertatzeko. Primeran, eskerrik asko, eta orain bai, galdera berrieri ekingo diegu. Alderdi Popularra, zurea da hitza. Gracias, alcaldesa. Bueno, yo plantearé cuatro cuestiones que tienen un punto en común, pero son cuatro áreas diferentes, aunque ya sabéis que soy muy perseverante. Entonces, sí me gustaría saber respecto a traer el Mikeldi a Durango, aprobado en este salón de plenos por unanimidad. Yo sé que no se ha hecho nada, por desgracia, desde la alcaldía y desde el gobierno municipal, pero de aquí al próximo pleno, que tenemos un mes para darme respuesta, me gustaría saber qué gestiones se han realizado, en concreto con la diputada general de Vizcaya, que creo que es la máxima responsable de la ubicación actual del Mikeldi en el Museo Vasco de Bilbao y su posible traslado a Durango, como hemos aprobado y hemos reclamado desde el Ayuntamiento de Durango, teniendo en cuenta además que ella es de la comarca del Duranguesado, de Otxandiano, y que además es funcionaria de este ayuntamiento. Por lo tanto, creo que no será muy complicado contactar directamente con quien me consta que no ve con malos ojos esa posibilidad, que tanto puede beneficiar a Durango de los durangueses, como es que el Mikeldi, uno de los elementos arqueológicos más importantes del, pues, iba a decir, de España, de Europa y del mundo, pueda estar en Durango. En segundo lugar, la ambulancia medicalizada. Les informo de que hay una partida presupuestaria en el Gobierno vasco destinada a ampliación de la atención de urgencias y emergencias médicas con ambulancia, que además se aprobó y se incorporó al presupuesto actual del Gobierno vasco a propuesta de mi compañera parlamentaria Laura Garrido en el Parlamento vasco. Por lo tanto, tenemos partida concreta de la cual tirar En Osakidetza y en el Servicio Vasco de Salud para que sea cuanto antes una realidad, algo que creo que estamos de acuerdo también todos y que es del todo necesario, más bien diría yo, imprescindible, como es disponer de una ambulancia medicalizada a la espera de que en algún siglo tengamos ese centro de salud avanzado o, para mi entender, un hospital comarcal. Es fundamental que en Durango dispongamos de ambulancia medicalizada. Por lo tanto, insto a la alcaldesa a que de aquí al próximo pleno solicitemos a Osakidetza que esa partida que ya existe se aplique en Durango, teniendo una ambulancia medicalizada. Por otro lado, y respecto a la partida también aprobada en el presupuesto vigente del Ayuntamiento de Durango de este año para el mantenimiento y seguimiento del patrimonio urbano, el patrimonio cultural, el patrimonio arquitectónico y los edificios históricos y protegidos del Ayuntamiento de Durango, pertenecientes al Ayuntamiento de Durango, me gustaría saber qué pasos se han dado para que esa partida se traduzca en un contrato, en la elaboración de un pliego de condiciones, qué tipo de condiciones se van a hacer, en definitiva que cuanto antes tengamos esa partida ya para hacer ese seguimiento al patrimonio. Y por último, respecto al grupo de trabajo de vivienda que se conformó y se comprometió aquí en este salón de plenos a instancia de una moción presentada por el Partido Popular, que Bildu ha instado a que se convoque cuanto antes, que ya se va a llamar mesa de vivienda, quiero recordar que cuanto antes sea convocada, me gustaría saber la fecha ya en la que va a ser convocada en forma concreta. Y también insto y solicito, y me gustaría que antes del próximo pleno tengamos esa información de los puntos que van a formar parte del orden del día de esa reunión, entre los cuales están ya, de entrada, las 4 propuestas que el PP presentó en aquella moción. Estas 4 cuestiones que vuelvo a reiterar. Eskerrik asko, García jauna, Herriaren Eskubidea, aurrera. Bai, arratsalde on. Dos ruegos y una pregunta tengo hoy. El primero, sobre un tema que hoy, casualidad también, se ha dado cuenta aquí, que es sobre el proceso de elección de las calles de Durango, que se ha llevado a cabo y que, como comenté en su momento en el Consejo de Igualdad, este pleno tiene dos acuerdos que dicen que las calles de Durango se tienen que elegir los nombres en base a dos criterios. El primero es respetando la toponimia de Durango y el segundo, por un tema de igualdad, sería que fueran nombres de mujeres, dado que el callejero de Durango está masivamente compuesto por nombres de hombres y los pocos nombres de mujeres que hay en el callejero son todos religiosos. Dado que se ha hecho un proceso de participación con unas bases que, por cierto, no se han cumplido, que también me ha sorprendido que haya habido un proceso de participación y que las bases del propio proceso no se hayan cumplido, pero bueno, independientemente de eso, rogaría al equipo de gobierno que en un futuro, estamos de acuerdo en que se haga a través de un proceso de participación, pero que ese proceso de participación, las bases recojan claramente que las propuestas tienen que cumplir con los dos compromisos que tiene este pleno, que son que respeten la toponimia o que sean nombres de mujeres, a ser posible, también aprovechando el trabajo que se ha hecho desde el Consejo de Igualdad, mujeres ilustres de Durango o Durangaldea. El segundo ruego tiene que ver con el pleno de hoy, que, como ya hemos visto reiteradas veces, el equipo de gobierno aplica el ROM, su ROM, como le interesa y nuestro ruego es muy claro. Si hay un ROM y es su ROM, que se aplique siempre y en todas las circunstancias lo que expone el ROM. No solo cuando interesa aplicarlo bien y cuando no interesa, no lo aplicamos. Y tengo una última pregunta, que es, en la pasada comisión de territorio, pregunté por unas obras que estaban a punto de finalizar de urbanización en San Fausto y una situación concreta que advertí, que era que en dicha urbanización hay numerosas baldosas que entiendo que no corresponden con el modelo que estaba inicialmente, con lo cual no se repone la calle a su estado original, pero es aún peor porque hay muchas baldosas que han roto durante el procedimiento de urbanización. Pregunté si se iba a hacer la recepción de estas obras en estas condiciones. Me dijeron que no. 3 días después pudimos ver en prensa que habían recepcionado esas obras, con lo cual entendemos que no nos dijeron la verdad en la comisión. Entonces hoy preguntamos a ver si a la ciudadanía sí les dicen la verdad, a ver si se van a reparar esos desperfectos que han provocado las propias obras de urbanización en las baldosas que hay en San Fausto. Mila esker. Eskerrik asko eta bukatzeko EH Bildu zuena da txanda. Bai, arratsalde on. Bueno, Pabloek esan dauen moduan, orain dela 2 asteko martxoko Euskaltegi batzordean, Euskaltegiko zuzendariak, gure galdera batzuei erantzuna emon zioten. Gaur Paulek esan dau, konponketa horrek aspalditik, remarkatu dau aspalditik daula erantzuta, eta konponketak konpondute dauzela. Batzordean esan zuten, aerotermia dela eta bi enpresa kontratatu direla eta oraindik ez dutela ondo funtzionetan. Espero dugu, hobeto joatea eta horre ja martxan egotea. Komentatu zuten, hau martxoan zala, igogailua otsailan konpondu zala. Aspalditik, ez dakit, 15 egun, aspaldi horretan ez dakigu. Mostradorea Aste Santuan edo udan egongo dela. Gu pozten gara, hau honek gauzak, guk eskatutako gauzak edo, jendeak eskatu esatako gauzak aurrera martxan esatea, baina aspalditik konponduta, hor ez dugu, nik pentsatzen ez dut ulertzen. Eta, guk, errogo bat, egingo dugu, nahiz eta ez izan EH Bilduk eraikin horretarako nahi genuena, guk nahi genuen eta proposatute zegoena da auzogune bat izatea, nahiz eta ia urtebete pasatzea galdera egin genuenetik pozten gara herritarrek erabil ahal izatea, printzipioz, eraikin horrek, gure erregua ez izango litzateke, Paulek, komentatu dan moduen, espero dugu ez pasatzea 6-7 hilabete dei hori jasotzeko, jakiteko noiztik egongo dira eskuragarri, gela horrek, eraikina beran eta zelan erreserbatu edo erabili ahalko direla. Bai, bestetik, duela urte bat hasi zan, ope bat, administratiboen prozesu bat, eta uste dugu bakarrik, daude onartutak, behin betiko zerrendak. Eta ez dakigu besterik, ez dakigu zeintzuk izango diren hurrengo pasoak, noiz izango diren, ezta? Ze ja daramagu ia urte pasata, ezer, berririk jakin barik, eta, a ber, zelan doie prozesu hori. Gero bestaldetik, San Faustoko frontoian, Ambigu taberna deitzen dala, urte bat darama itxita, eta, jakin nahi genukena zan, zergatik darama urte eta piku itxita, zer egin duzue orain arte, edo zer nahi duzue egin, eta ea irekiko dan berriro, edo ez, besterik gabe, eskerrik asko. Eskerrik asko, gehiago dagoz? Bai. Aurrera. Idatzi bat sartu gendun, EH Bildutik pasadan astean, eskatuz bertan bera ixtea ustez korreo eraikin zaharra okupatzeagatik Durangoko lau gazteren kontra, Durangoko udal gobernuak hasitako prozesu judiziala. Gure ustez gazteen ekintzak, urtietan konponbiderik eukin ez dauen arazo politiko bati erantzuten zion, eta horren bestez, arazo horren konponbidea be bai, politikoa izan behar da, inola ere ez judiziala. Gazteentzako espazio baten falta eta udalak honi emon biherreko irtenbidea herritar, eragile eta alderdien arteko elkarrizketan bidez baino, ezin dela konpondu uste dugu. Prozesu judizial batek ezin dau elkarrizketa ordezkatu eta guztiz kontrakue,. Elkarrizketa oztopatu eta arazue enkistatzie baino ez dau lortuko. Bueno, idatzi honen erantzuna gaur heldu jaku eta aholkulari juridikoak, udalaren aholkulari juridikoak dio, una hipotética, bueno, eta zitauko dut, una hipotética renuncia del ayuntamiento no afectaría a la continuación del proceso penal. Bueno, hori halan izen dabe, gure ustez honek ez dau gure eskaeraren funtsa aldatzen eta eskatzen dotzegu gobernuei eta zehazki alkatieri, pues, bertan bera utzi deixela epaitegi zen eta poliziaren bidea, eta bueno, hasi deixela elkarrizketaren eta adostasunaren bidea. Bueno, eskatzen dugu konkretuki gaztiekin, Durangoko elkarte ezberdinekin eta udal eta sala honetako alderdi diferentieri dei eitie eta bilerak eta elkarrizketa hori hastie, Durangoko gaztien behar izan horri irtenbidea emongo dotzen, bueno, proposamen bat edo egiteko. Bai, galdera honi zuzenean erantzungo dotzat. Uste dut hemen bi gauza nahastu egiten direla nolabait, ezta? Alde batetik dago prozesu judiziala eta hor zuk esan duzun moduan, nik kontsulta egin nuen eta idazkariak berak bidali dau gaur bertan erantzuna, non nota juridiko bat agertzen dan eta oso argi gelditzen dan, ez dakit merezi duen irakurtzeak, baina beno, zuk zeuk esan duzu, ez? Siendo ello así, una hipotética renuncia del ayuntamiento no afectaría a la continuación del proceso penal, ya que el delito leve objeto del procedimiento que se sigue ante el juzgado de primera instancia, instrucción número 1 de Durango, no es de los denominados como delitos privados. Por tanto, una vez iniciado el procedimiento con la presentación de la denuncia o aquella por el ofendido o agraviado a las que se refiere el artículo tal, tal, el Ministerio Fiscal está legitimado para intervenir en él ejerciendo las acciones que considere procedentes, haya o no acusador particular. Beraz, argi gelditzen dan moduan, ez dago alkatearen esku, hau bertan bera ixtea edo ez. Hori, beraz, da alde bat, eta gero bestea da, gazteekin hitz egitea. Gu gazteekin hitz egiteko beti gagoz prest, izan be, beraiekin batzartu ginen, nolabaiteko, dialogoa ireki gendun eta esan gendun zein izan behar zan jarraitu beharreko prozedura, eta bidea hor markatu zan, ezta? Gero zoritxarrez, beraiek erabaki zuten beste bide bat jorratzea. Ez zala guk markatutako edo han, batzar horretan danon artean ustez, adostutako ibilbidea. Beraz, hor ja, gauzak guztiz aldatzen dira, edozein kasutan be, gu beti gauz, hitz egiteko prest, lehen, uste dut, Julenek ondo azaldu dauela, gobernu talde honen jarrera zein izan dan, hasi ginenetik, hasi ginen momentutik gure jarrera eta gure estiloa izan da beti hitz egitea herritarrekin, nahiz eta gazteak izan, nagusiak izan, auzoetan egon, udalera etorri, berdin zaigu, guk beti egiten duguna da entzun eta kontutan eduki zeintzuk diren proposamenak eta saiatu, konponbideak, aurkitzen, bai, eta horrela bide horretatik jarraituko dugu. Ez dakit beste galderarik daukazuen? Ez, bueno, galdera fasean gaude, beste galderarik badikozu bai, galdera baldin bada. Ez, da insistitzea erreguan, aholkulari juridikoak, esandakoa esanda ere, iruditzen jakula, bueno, gobernu honek egin ahal dauen onena momentu honetan dela, salaketa hori kentzea eta elkarrizketaren bidera bueltatzea. Hori. Bale, bueno, horreri erantzunda gelditu da, ez dakit idazkari andereak zerbait gehiago gehitu nahi duen, ze ez da, esan bezala ez da alkatearen kontua, beraz nik uste dut hemen bukatzen dugula eta eskerrik asko danoi, ondo bukatu eguna.